Egun onditu pilotazaleok Tolosako Beotibar pilotalegudik, lehentxeago hasiera emana denion, eman aldiari, baina agidan ez ditugu gauza behar bezala programatu edo ezarri eta azkenean gauzak atzera bidali behar eta berriz ere utxotik hasi behar, partida ez da geratu duela 6 minutu terdi pasatxo eman zaio hasiera gaurko lehendabiziko partidari, Binakako txapelketa nagusiaren 13. jardunaldiko bi partidak izango ditugu. Gaurkoan hemen Tolosako Beotibar pilotaleku honetako jaialdian, lehendabizikoan gorriz ari dira momentuz markagailuan bat eta lau aurretik ditugun Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi, haien aurkadi dute Urdinez, Naroa Etxekolbene Azubietarrak eta Ane Mendiburu Uartearrak. Bat eta lau markagailuan, momentuz markagailuan esan bezala bat eta lauko emaitza dugu, lau eta utxasi dira aurretik Andrea eta Olatz eta lehendabizikoa egin dute tanto Renostean Naroak eta Anek sailkapenak eta gero berrituko ditugu partiden arteko tartean eta ez behar txiki hau konponduta ea jada alik eta azkarren komentario lanei ere ekiteko modua izaten dugun, Irantzu Etxebeste, gaurkoan hemen iritzi emaile eta esatari lanetan arituko zaigun laguna agurtu beharra daukat, egun hon Irantzu, arazoa izan dugu, baina badiru duena bide honetik joango dela mendik aurrera. Egun hon unai, egun hon pilotazale guzieri, bai, ja martxan gaude berriz ere, eta hementxe, partiduak jarraitzen duzuk erran bezala, partidu bizi-bizia gaurkoa, lehenago aipatu dugun moduan, elkapenean azken bikotiak eman ditugu aurrez aurre, bere biziko puntua irabazi nahi dute, garrantzitsua baita bientzat, eta nik uste bete-beteko partida ikusiko dugula. Batzuk azkenengo postu hori libratu nahian, Ane eta Naroa eta Andrea eta Olatz berriz, goialdera begira edo goialderago begira behintzat gai, 6. izango dute Anek eta Naroak, orain artean ez dute bat ere punturik ardietxi, eta Andreari eta Olatzi ere 7 partida faltatzaizkie, bostetik lautik hiru dituzte, gaur dute bostetik laugarrena lortzeko abagunea, 22 tanto egitea lortuko balute, baina hemendik aurrera bereziki Naroaren eta Aneren kasuan puntuak pilatzen hastea oso garrantzitsua izango da, gero konturatzerako izango garelako apirilean jokatuko biren finalerdietako asteburuan. Bai, hori da, ez lehen puntuak pilatzea beti garrantzitsua izaten da, eta, erdi bide hortan bagoaz eta pentsatzen dut, haientzako gaurkoa bereziki garrantzitsua izango dela puntu hori erdi estea, eta gorrientzat ere, berdin, ez? Azkenean geroz eta puntu gehiago izan, orduan eta lasaiago ibiliko dira hurrengo jardunaldietan ere, beraz, lehia bizi-bizia espero dugu. Eta komentario horrenetan oraindik hasi ez bagara ere, koko ditzagun lehendabizi ikusentzuleak, markagailua nola den jakin dezaten, 4 eta utxasi dira aurretik Andrea eta Olatz, ondoren 2 eta 4 ere jarri zaizkie Naroa eta Ane, eta oraingoan berriz ere 5. egitea lortu dute gorriz ari direnek, eta 5 eta 2 dugu markagailuaren emaitza. Hau esan daia da, eta partidaren atarikoak ahalik eta bizkorren errepasatuta, sar gaitezen partidak eman behar digun honetan, beste tanto bat jokoan esan bezala 5 eta 2 ari dira. Andrea eta Olatz aurretik, Etxekolonearen eta Mendibururen aurka. Etxekoloneak atzera, kantxa erdira, baina pilota behartzen gitxan eskuan sartu gabe, Andreak moztu, Etxekoloneak eraman, legezarreko bipareta oso zabaleratua. Andreak berriz ere gaizto moztu, Naroak, Olatzek jaso, Anek zabaldu, Andreak eraman, kantxa erdira indarrean eta bizi, Etxekoloneak ongi atera du bere gorputzetik pilota hori Olatzek, Mendiburuk zabaldu, Aldaregiak bildu eta txosta joarazi gainera eta efektua hartu duenez txosta jo eta pilota horrek Naroak eskumaz ezin jaso 6 eta 2. Bai, eta urdinak osongi mugitu dute pilotak ez, batez ere Ane saiatu da horre zabalera pilota mugitzen, bai Andrea eta bai Olatz mugitu zitezen. Naroak ere ongi bilidu pilotari, baina azkeneko momentu hortan ez du lortu ez, pilota hori frontixera iristaraztia. Baina, uste dut, bide honetik dabiltzatela. Entrenamenduetan eta zaten ari zaizkigu, nahiko sentsazio onak eta maila polita ematen ari direla, eta elkarrizketetan aipatu dizkiguten kontutxo horietan, elkarrizketetan aipatu dizkiguten euren jokoaren ezaugarri horietan aipatu dute, haiek Naroak eta Anek ez dutela entrenamenduetako jokoa
kantxara eramaterik lortu orain arte, hemendik aurrera behintzat euren ohiko jokoa, euren joko natural hori, kantxan islatzeko aukera izaten duten, hori puntuak lortzen hasteko giltzarria izan baitaiteke haientzat. Bai, bueno, batzutan partidura eramatea, ez, entrenamenduan egiten diren gauza horiek, ez da beti erresa izaten, ez, presioaren faktorea hortxe sartzen da, eta baita kontrako bikoteak ematen duen maila, ez, eta jokoa. Orduan, bueno, espero ezagun bai, haien mailarik hobena ateitzea izanen dutela, nik konfiantza osoa dut, badakite nolako pilotariak diren, eta hortan saiatuko direla eta ariko direla behintzat argi dago. Azken partidan, Narbaketan jokatutako azken partidan erratzun ere oso burumak ikusi genuen partida galduta negar batean Narba Etxekolonea, euren joko maila kantxan ateratzerik ez zutelago izan, eta gaur momentu zatetik ditugu, baina hemendik aurrera nik uste hori izango dela, euren lehendabiziko helburu behinena, puntuak bilatzen hasteko, euren jokoa kantxara atera eta euren jokoa plazaratuta, sentsazioak ere hobedakizkien haiei. Bai, bueno, azkenean tantoak pilatzeko ez, nahiko fin ibili behar da, ez, batez ere tantoak bukatzen, ez, hortzen batzutan sorte pixko bat lagun, eta hartzatzutan, ez, teknikoki fin ibiltzeak laguntzen du, nik orantxe Naroa ederk ikusi dut pilota mugitzen, ezkerrez ederki zabaleratu du, eta hor azkeneko momentu hortan, ez du lortu, ez, bukaera ematea tantu horri, baina, bueno, nik uste dute bidea hitzonetik dabilela. Zazpi eta bi markagailuan, zulotxoa zabaldu dutenez, gorriek urdinak atxeden setera etorri dira, partida pixka bat geratu eta gorrien joko bolada ona eten asmotan zutitu dira, lau pilotariak atxeden alditik eta badoa berriz ere sake ateratzera, pausoka, Andre Aldaregia. Sakeari, araztori bat ere gabe erantzun dio Mendiburuk, Olatzekero, Afaraldi atzera, 6 erditik, Makurtu eta Jaso, Mendiburuk, Aldaregiak atzera, 4 erditik, ia bostetik Mendiburuk. Luzte jarri pilotari altu bera eman, eta gainera Andreari sartzeko aukera kendu. Antxaren erdira, baina indartxu Olatzek. Mendiburuk, arazori gabe Jaso. Etxekoloneak kantxaren erdira, atzera etorri behar korrika. Aldaregiak, baina pilota Jaso. Etxekoloneak indartxu zabaldu. Hanka geldian ireki, Aldaregiak bildu. Etxekoloneak eta biltzeaz gainera txosta joarazi ere egin du, indarrean zabalera. Etxekoloneak, Aldaregiak Jaso, eta Naroa berriz ere gero. Atzera Gibelera. Luze erantzun dio pilota horri. Olatz Ruizten Larramendik eta beste pilotak da luze bat eman dio. Erantzun legez, han Mendiburuk, Olatzek ere atzera eta luze, pilota hori doi iritsita txapa gainera, Andreak zabaldu, bere burua lurra gotata. Naroak Jaso, luze, kantxa erdira. Aldaregiak, Mendiburuk. Hola edo ala atera du, gorputzera zikoakion pilota baina ateratzea lortu du eta gero atzean iltzatu du pilota hori 6 erdiaren inguruan. Olatz Ruizten Larramendik eta Mendiburuk ezkerrez. Eramaterik ez, 8 eta 2 markagailuan, tanto luze eta gogorra ikusi dugu. Bai, pilotaka da hitzonak eman dituzte lau pilotariek, ez? Horra aurrean ederki mugitu dute, defensako lana hitzona egin dute, eta Olatzek azkeneko pilotaka da ederra eman du ia 7 ezkerparetan sartuz eta oso zaila zen hori haneke boltatzeko. Eta oso sake zitala, bota du Olatzek ohi duen legez, badakigu palanka ikaragarria duela eta besoetan daukan indar hori guztia pilotaka da anitz atzera jota aprobetxatu ohi duela eta gaur hasi da. Zertzela da horiek uzten, jada bi badituelako atzera jota bukatutakoak eta beste bien tartera jotako bat ere bai. Nik uste gaurkoan ondo baldin bada bintzat eta hasiera bintzat ezin hobea eman dio partidari Olatz Ruizten Larramendik atzean tanto sorta eder bat bukatuta joan behar duela etxera eulatera. Baliteke ez, Olatzek asko ematen dio ez, pilota oso atzean jartzen du, pisu handi hartzen du pilotak horratzetik eta izan daiteke ez, bere eguna
izan eta, bueno, dakigun bezala jotzen badu pilota behintzat, olako zuk diozun bezala hainbertze tanto biltzia. Eta aurkariei dagokienez, hanek ere normalean ez du pilotarik utxe egiten, eta beti aurkaria beste bat gehiago jotzera behartzen du, eta ezaugarri hori kontuan hartuta zelarien artean lehia bizia izango da, eta behar badagako aurrelariei geratzen zaizkien pilota horietan asmatzea izango da. Bai, hori zen, ez? Hanek defentsa lana handia egiten du, pilota oso ongi astintzen du norabidea ere primeran ematen dio, badaki ezker paretara oso ongi bideratzen pilota, eta hori nik uste beraien bikotentzat oso lagungarri izan daitekela, eta bai, aurrean jokua bizi-bizi izaten alda, eta bueno, bai Naroak, bai Andreak egiteko handi izaten aldute hor. Sakea gaiztoa aldaregiak eta jasotzerik ezan hemendik buruk. 10 eta 2 markagailuan eta pixkanaka, jada aldetxo hartu dute, ez nahiz konturatu hor, baina badirudi Mikel Arroyo epaileak adierazi duenaren arabera arazoren bat izan ote den markagailuarekin, zen dute antza, 10 eta 2 islatzen du bertako Beotibarko markagailuak eta kontuak zuzen direla, berriz ere beharrekin zaio hemen jokoari, olatzek atzera. Bostetik gane mendiburuk ere luze eta aldaregiari sartzeko aukerarik lagagabe atzera Ruiz de Larramendik eta 6 ingurutik ez zineraman han mendiburuk 11 eta 2 markagailuan beste pilotaka da on bat atzera olatzek eta jasotzerik ez hanek aurrekoan pasaden moduan. Bai, azkenean horratzetikan pilotak pixo handi hartzen du eta ezkerrez hor, hanek ederki altxatzen dituen arren, kasu honetan pixkoate hankeetan ez du nahiko indarri izan, ez? Pilota horri altuera eman eta frontisera iristarazteko. Ia, deskantxo honen bueltan, pixkate indar berrituak, ideiak pixka bat garbitu eta ia estrategi mailan ze aukera bilatzen duten urdinek. Lehendabiziko etenalditik, askatu duten lehendabiziko atxeden alditik aurrera ez dute tantorik lortu. Naroak eta hanek lau egin dizkiete elkarren segidan horriz ari direnek urdinei eta berriz ere 11 eta 2 markagailua emaitzak erakusten duela atxeden setera etortzea erabaki dute. Bigarren atxeden aldi honetan eragin positiborik izaten duen urdinen aldera. Bai, azkenean ez, gorrien bolada hori nolabait mozteko estrategia ona da, ez? Beti deskantxoa hartzea eta berriro partiduari ekitea eta ia buelta emateko gai diren, ez? Pixkate jokua gogortu, zuzendu eta hien aldeko tantuak lortzen dituzten. Eta konturatzerako 19 minutu eskasean, lanerdietara iritsi dira, Aldaregia eta Ruiz de Larramendi eta tira 11 eta 2, momentuz oso dira nagusi markagailuan eta jokoan, eta urdinak hasi beharko dira funtzionatzen eta gorriei lanak ematen markagailua itxurateko baldin bada. Bederen ez ekintze bat jokoan, moztu mendiburuz bien tartera gaizto, olatzek nizte, baina sobera lortu du pilotaka da hori, 3 eta 11 eta tantoa egin eta berehala jo dute Hanek eta Naroak Mikel Arroyo epailearen saskira beste material bat apartatzeko asmoz. Bai, beraien pilota atera izanen dute, gustokoa dutena, eta, bueno, nik uste erabaki ona dela, ez? Azkenean bertze pilotakin gorrien alderako tantuak erori dira denbora osoan, eta ia material honek lagungarri egiten dien urdinei, eta pixkote jokoa agian biziago, beti gotik pixka gehiago lan eginez, ezker pareta hori bilatuz, tanto gehiago pilatzen dituzten. Ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori, labur geratu zaio azken mementoan etxekoloneari eta berriz ere frontisean jartzerik ez, eta tanto egitearekin batera, lehen goratu dute pilota, gorriek euren lehendabiziko pilota 12 eta 3 markagailuan, oso reakzio txikia eman dute urdinek.
Bai, azkenian bote horrek pixkot, bueno, despistatu du naroa, ez? Azkenian pilota aldatzeak botea ere aldatzen du, eta horre antzin hortan adi egon behar da, ez? Eta beti pilotarik errexena ala ematen badu ere. Eta, bueno, ez du eskuan ongi sartu, ez da gorputza ongi erabili, ez? Pilotari mugiarazteko. Etxe koloneak ireki, baregia. Egia oso urrundik saiatu da hor. Hormabikoa egiten, baina ez du tanto amaitzerik izan, txapara joan zaio. Asmoa ona zen, baina ezin tantorik biribildu oso urruntzen gainera. Eta jotzeko behar bada. Bai, Andreak jokaldi hori primeran egiten du ez, bi paretako hori bilatu, sortan saiatu da, eta, bueno, horrengoan etzaio ateri, baina oso fin dabil Andrea, iaia pilotari galdu gabe, eta, bueno, erasoan egindakoa izan da behintzat, eta hortan segitu behar du. Hau izan du, lehen da biziko pilota galdua, Andrea Aldaraia, orain arte pilotari galdua behar zen, eta bi pareta alegin honetan galdu du. Lehen da bizikoa. Golatzi asko gaiztotu zaio Naroa etxe koloneak bien tartera bideratutako pilota hori eta jasotzerik ez, 5 eta 12, eta jada oraingoan jarri auspo eman, eta lanean jarraitzeko helburuarekin aurrera, eta tantoak pilatzeko gogoz, Ane eta Naroa, hemendik aurrera. Bai, ederki sartu du ezker paretara, ez, pilota Naroak, eta, bueno, nik uste hor bide hortatikan pixko bat tanto atzuk pilatzeko aukera izaten aldutela, eta, bueno, olatzeko lako eskuina izan da, ezkerra bilatzea beti ere lagungarri izaten alda urdinantzat. Beste 15 da jokoan, 5 eta 12, lauterditik Mendiburu gatzera. Olatz sartuko da jokoan, lauterditik luze pilota hasten du, eta ia 6an jarri. Ruizte Larramendik Zabalera, etxe koloneak eraman, Aldaregiak txegoan utzi du pilota hori, Mendiburuk moztu, etxe koloneari gainera etorri zaio baina atzera du nola edo ala, atzera Olatzek, lauterditik Naroak gainean jarri du pilota, Olatzek jada Zabalean, oso urrundik botea baina intentzio garbiarekin, tanto bukatzeko xedearekin, Olatzek aukerakoa, Jota Zabalera, eta gero jokaldia bukatzen saiatu da, tantoa bukatzen saiatu da, jokaldia egiten saiatu da hor. Etxe kolonea, baina ez zaio irten, 13 eta 5 markagailua. Bai, bueno, saiatu da jokaldi hori egiten, ideia ona zen Naroarena, ez zaio atera, eta ia urrengotan txapa gainean jartzea lortzen duen pilotakada horiek, bueno, intentzio oso onakin doazte, baina, bueno, oraingoz ez dari lortzen ez, frontis gainean pilota horiek jartzen. Normalean gainera tantoak bukatzeko zalea izaten da, baina ez zaizkio batera azkenengo bi horiek ez zaizkio batera, galdutako bi pilota bat ditu, baina joko oldarkor eta hain sartzaile hori duenez, normalare bada pilota batzuk galtzea, azkenean txabatik oso gertu zabiltzanean, baten bat ere txapara edo txapazpira joazen aldelako, inantzu. Bai, abexen da, ez? Azkenean horre pilota oso justu joaten da, eta hortan saiatzen da, ez? Batez ere aurkarieri defentsa lan hori zailtzeko, eta bueno, aurrelari den moduan, jokaldi horiek bilatu behar ditu. Etxe koloneak zabaldu, atzerak etorri behar izan du Aldaregiak baina jaso, atzera berriz ere Zabal aldera, kontrakantxatik, biltzerik ez. Andrea Aldaregiak 6 eta 13 markagailuan. Bai, oso ona. Bai, hori da, Zabalean gaina aurkitu du xulua, eta horre ikusi dugu gestu bat eginez ez, gustora gelditu da, ia lortu duela bere helburua, eta, bueno, hortan segi dezala pixkanaka, eta partidua estutu da dia pixkat. Aurkariak aterarazi ditu bere tokitik, eta gainera indartsu bideratu du pilota hori Zabal aldera, kontrakantxatik bildu behar diren pilotak ez dira, berezik errazak eta abiaduran zikoan ez eta atzeraka etorri behar izan duenez, lanak are zailagoak eta ezin jaso azkenerako. Andre Aldaregiak 6 eta 13 markagailuan eta beste tanto bat jokoan. 3 tartitik Olatzek atzera. Mendiburuk
ireki, Aldaregiak bien tartera luze, atera eginda pilota hori ezker paretetik eta jaso. Mendiburuk, Andrea berriz ere atzera txosta joarazi dio gainera neri, baina moldatu da. Jasotzeko zabalean tantoa bukatu nahi Andreak, Etxekoloneak atzera. Latzak ere luze, ia bostera, baita Mendiburuk ere, laburrago baina, berriz ere beste. Ferraldi latz bat, Olatzek. Hanek, eraman. Aldaregiak moztu, Naroak ekarri. Eta gero Aldaregia saiatu da hor tantoa amaitzen. Punpagoran, baina ez du tantoa behar bezala fintzerik, borobintzerik izan. Eta zazpigarren alortu dute ala urdin ezari diren Naroa Etxekoloneak eta Ane Mendiburuk. Bai, Andreak ideia ona zuen, ez? Horre pilota hori zabaltzeko, baina igual pixkote gotxi xamar hartu du pilota hori eta holakotan txapapera joatea gertatzen da. Bueno, nahiko fin ibiltzen da jokaldi horietan, baina oraingoan ez du lortu Andreak tantu hori egitea. Eta bizkanaga hasi zaizki hurbiltzen eta emozio ere hasi gara ikusten oso gorrien aldeko hasi baita partida, baina ari dira bizkanaga markagailuan gerturatzen urdinak, eta hori beti da emozioarentzako mesedegarria. Bai, alaxen da, ez? Piskote partidua berdin du eta tantu lehiatuak ikustia gustatzen zaigu eta, bueno, ia, hola segitzen duen. Bosta terditik Mendiburuk eraman, zaila zen pilota ezkertaetara pijoan eta beste zafaraldi bat, 6 terditik jaso behar Mendiburuk, Aldaregiak luze txokoan barrena, Etxekoloneak gainean jarri, berriz ere luze bien tartera Andreak, Hanek jaso, Andreak zabaldu, bere tokirik atera dor. Latasarrak zubietarra, berriz ere zabaldu, ezkerrez ireki. Etxekoloneak, zabaletik zabalera, jokaldi egin gura izan du hor. Aldaregiak, baina txapa ez zuen urrun, zabaleko txapa eta bertan jo du pilota horrek. 8 eta 13 eta beste tanto bat egin dute urdinek. Bai, Andrak berriz ere erasora pasa nahi izan du eta horre zabaleko arrastutik aitz hurbil ibili da pilota hori eta, bueno, kanpora joan zaio. Urdinak pixkanaka hurbiltzen ari dire, ez? Gorrien gana, eta nik uste dut honek tentsio puntua sor dezakela eta, bueno, urdinentzako konfiantzarako ere, ongi etorri zaizkiela tantu hauek lortzia. Eta behar bada eurak ere atxeden zetera hurbiltzen ikusiko ditugu. Joko bolada ona hartu baitute, tanto boladatxo bat egiten hasi dira behintzat, egiten hastea lortu dute urdinek, ez dakigu noiz arte iraungo bien bolada honek, baina behar bada markagailuan hurbil dituztela kontuan hartuta, hobei lukete behar bada, esan bezala atxeden zetera etortzea. Andreak oraintxe, eten du urdinen bolada hau, atzera pilota bideratuta, eta Mendiburuk ezin jaso, 14 eta 8 markagailuan, oso pilotaka da ona, Andreak atzera jo duena. Bai, oso pilotaka da ona izan da, ez? Urruti jarri du eta gainera ezkerparetara ongi txatxia eta, bueno, horre lanak haunitz zailtzen dire. 14 eta 8 markagailuan sake ateratzera dator Aldaregia. Atera eginda pilota hori ezkerparetik eta Mendiburuk zabalaldera erantzun. Aldaregiak ezkerparetara bildu. Eta Hanek jasozterik ez berriz ere ezkerparetara gerturatu pilota hori Aldaregiak eta biziki gaiztotu zaio Mendibururi eta hartzara eramaterik ez. 15 eta 8 azken pilotak atzean oso ongi jarriak Andrea Aldaregiak. Bai, ederki paratu jo hor ezkerparetan, baina, bueno, Hanek ere ezker bikaina du. Eta orain gontan, bueno, bi horiek ez du lortu antzinera eramatea, espero ezagun sartuko dela, eta urrengotan frontisera hurbiltzea pilota horiek. Normalki pilotak frontisen jarri hori dituen horietakoa da, Mendiburu oso atzelari segurua, eta beti ere lehen esan dugu, beti beste pilota bat gehiago, beste pilotakada bat gehiago jotzera arerioa behartzen duena, gaur ez da behar bada, azkenengo bi hauetan bini, baina nik uste ikusiko dugula. Pilotaka da agitzaiak eramaten, Mendiburu
Uarte argaztea, Nafar gaztea, beste 15 bat jokoan, lau terditik eramananek, herriz ere jaitsi, eraginkortasun handiegirik gabe. Aldaregiak, herriz ere txokoan barrena bilatu nahi pagotxa, luze, orain honetan bien tartera, hanek zabaldu, aldaregiak jaso, etxekoloneak luze jarri du, txokoan barrena, eta gero Ruiz de Larra mendik atzera. Mendiburuk gainean jarri du pilota hori, aldaregiak berriz ere gibelera, eta Mendiburuk aurrera bideratu du jokoa. Aldaregiak bien tartera, irten eginda pilota hori, ezker paretatik eta etxekoloneak arazori gabe jaso, berriz ere jaitsi, atera eginda, aurrekoa bezalaxe. Ezker paretatik gero atzera, aldaregiak eta zabalaldetik zabalaldera. Mendiburuk, airez sartu da Araba etxekolonea, gantxo ona. Andrea bere lekutik ateratzeko beste bolea hon bat. Ruiz de Larra mendik moztu. Eta Mendiburuk atzera. Berriz ere. Luze jarri. Ruiz de Larra mendik eta Mendiburuk berak ere bai. Arruan da eta kontrakantxatik bildu beharko du. Etxekoloneak. Olatzi utzi dio pilota. Andreak eta olatzak luze atzera, botiboleaz jaso. Han Mendiburuk, Andreak atzera. Zabalalde ingurutik. Etxekoloneak bildu. Aldaregiak kantxa erdira. Baita Maroak berak ere, ezkerrez gorpuzera zijoak ginen pilota nola edo ala gainean jarri. Aldaregiak, Mendiburuk zabaldu eta Andreak jaso. Eta gero indartxu atzera. Etxekoloneak pilota oso zaila jaso du. Olatzek, etxekoloneak moztu, Andreak eraman, berriz ere, bien tartera, etxekoloneak, atera egin du, Ruiz de Larra mendik, eta Mendiburuk, zabalaldera. Euskaren badio du pilota horrek zabalean, baina jaso egin du Andreak, horrengoan gainera, igorri dio pilota, etxekoloneak jasotzeko ez du, aparteko arazorik izan Andreak, horrengoan bera pasada erasora, pilota mozten ala egin duen hartan, Olatzak aukerako pilota orain, atzera, eta aurrelaria dena atzelari lanak egiten, pasatako pilota zen, eta pilotaka aurrek oso gutxi, falta izan du. Gainean izan zedin, atzeraka etorri da, pilotaka da horiek jasotzea lantzaia izan hori da atzelariarentzat, atzelari ez denarentzat, aurrelariarentzat alegia, eta kasu honetan alegindu bada ere, jasotzerik ez, baina oso gutxiren faltan geratu da pilotaka da hori gainean izateko, 16 eta 8 eta gainera tanto gogorra izan denez, berriz ere, atxeden setera etortzea deliberatu dute, zuzen higadura dezente, pilatuko zutelako, tanto luze eta gogor honetan irantzu. Bai, tanto oso gogorra izan da eta oso polita ez, aldi berian, jokaldi politak ikusi ditugu, eta nik uste dut bai erasuan bai defentsan lan oso nahi dutela lau pilotariek, eta bueno, publikoak ere txalo zaparra errat eskaini die, eta bueno, agitz gauza politak ikusi ditugu, eta ja mendik bueltan arnasa pixko hartuta modu berdinean segitzen duten. Eta publikoa aipatu duzula, ni harri xamarrandu naiz gaurkoan ona, amaikak eta laurden amaikak eta 20 aldera, eta etorri naizenean inor gutxi zen, armaietan eserita, baina pixkanaka ari da, pilotazalea Beoti Barralderako bide hartzen, Tolosako inauterietan badakigu ekitaldi ugari izaten dela, eta behar bada larun bat goizeguerdi partea ere badenez agian pilotalekura biltzeko ez dela tenorerik onena, baina pilotazalea denak badakin onden itzordua, eta pixkanaka erantzuten ari zaio zalea gaurko jaialdiari irantzu. Bai, bueno, jende mordoxka bildu da hemen, eta nik uste dut, gustora gainera ari direla, ez? Partidua segitzen, gogotxu ikusten dira hemen bertaratu direnak, adi partidua segitzen, ez? Eta, bueno, guk ikuskizun hori guk eta pilotaria batez ere eskaini nahi diete, eta, bueno, bideontik segitzen duten, eta deneri gozarazten diguten. Beste tante bat dago jokoan atxeden setetik bueltatu baitira lau pilotaria, Golatzek atzera bideratu du pilota, baina bosteterritik makurtuta jaso, han Mendiburuk txokoan ederki uzten saiatu da pilota hor. Olatz eta gero txokotik txokora erantzun dio etxekoloneak Olatzen pilotakadari.
Bejada batekin, Ñako batekin, eta Ñako eginda lortu du tantoa bikote burdinak, 9 eta 16, aurrealdean zen pilota, jokaldiaren bidez ederki, aprobetxatu du tantoa eskuratzeko Etxekoloneak. Bai, eta meritu handiz, Naroak horre defentsalan ikaragarria induz, ederki moztua zuen Olatzek pilota hori, bere burua lurrera botaz eta hortxe txokoan utziz, beraz, primera nahitu da hortxe Naroa, eta segi ezala hortan. 9 eta 16ko emaitza, eragusten digu Beotibar pilota lekuaren markagailuak, beste tonto bat abian ipini du, bere sakearekin Etxekoloneak, Ruiz de Larramendik onki eta gaizto erantzun dio gainera, zerparetara pilota sartu baita Joanari, airez defentsarako Etxekoloneak, gero aldaregiak atzera, bitartitik zabaldu, hanen Mendiburuk eta zabaletik bildu behar. Zer ere egiteko aukerari gabe, aldaregiak oraingoan izan lezake behar bada, tantoa bukatzeko aukera luze jarri du bien tartera, Mendiburuk, jaso, oraingoan zabalera, eta kontrakantxatik bildu beharko du, hori Olatzek nahiko egin du, abiadura bizia baitzeraman pilotark, eta oraingoan dantzan darabiltzate, urdine gorriak, Etxekoloneak aukera arroegi utzi du behar bada, txokoan hor Naroak, hanek jaso, Olatzek zabalera, baina behar besteko doitasunik gabe, zulua bazen, baina kapazira joan zaio, atzelaria normalean ez dago ohituta halako aurrealdeko jokaldiak egitera, saiatu da hor, baina ez zaio behar bezala atera Olatz Ruiz de Larramendiri 10 eta 16. Bai, eta jokaldi polita ikusi dugu berriz ere, ez? Tanto polita ikusi dugu berriz ere, horre Olatzek jokaldi egiten saiatu da zabalean zuloa bazuen eta ederki badaki dejadoi gotatzen, ez zaio atera. Baina, azpimarratuko nuke ere Naroa airezko jolas hortan sartua dela eta funtzionatzen ari dela hortik, ez? Eta, polita da, hola ikustea pilotaria ja partiduan ongi sartua, eta lau pilotariek maila ederra mantentzen duten. Eta hasieran ematen ari ziren mailatik oso bestelakoa. Bai, ematen ari dira. Azkenian nik uste partiduan ongi sartu eskuak eta bai gorputzare ongi berotzen denean konfiantzak ere gora egiten duenean, maila hortako bidea edo erresten dela eta momentu hortan daudela oraintzen. Aldaregiak Narreingo eta aurrera bideatu jokoa, aire ona Etxekoloneak, bien tartera Luze Xamar Olatzek Mendiburu gatera egin du eta Olatz berriz ere prest bien tartera jo oraingoan. Etxekolonea bere tokitik atera asmoz eta hor jaisten saiatu da. Bereziki urrundik ari da sartzen lehen ia bitarditik sartu da dejadarako orain 3 terdi ingurutik. Saiatu da pilota bajatzen, pilota jaisten tantoa lortzeko eta biak alabiak txapara edo txapapera joan zaizkio, baina ez du esango Olatzek alegin faltarengatik izan ez denik, 11 eta 16. Bai, eta nik uste dut, jokaldi horiek ongi menperatzen dituela Olatzek, gainera indarra handia ematen dio ratzetik, eta, bota behar ditula, ez? Orain ez daizkio atera, baino ederki jokaldi horiek egiten, eta, haien aukerak ere, bota behar dituzte. Etxekolonia dator pixkana kasake ateratzera heldu dira. Naroa eta nere lanerdietara, zabalera atera dusakea, zabalaldera pixka bat. Bideratu dusakea, Andreak jaso, berriz ere Naroak zabalaldera. Mendiburuk aukerako pilota izan dezake hor, gainera etorri zaio, baina atzera. Eta baita, Ruiz de Larramendik ere. Gaina jarri du pilota hori. Aldaregiak moztu. Naroak aurrera bideratu du jokoa. Eta gero Olatzek gibelera eta eman da doa gainera pilota hori ez da iritsi. Txapa gainera frontisera, 17 eta 11 beste pilotaka da, eder bat, Olatzek atzean paratu duena, ohi duenez. Bai, pilotaka da ederra, mandu eta gainera ezker paretara ongi txatxia, eta, oso zail jartzen dire ez, erantzuteko, beraz, merito ondizintako tantoa gorrien alde, ia da 17garrena dute, 22 hurbiltzen ari dire, eta nik uste dute, haien konfiantzarako lagungarri izango dela tantu hau, ez? Urdinak ere basatozten
beti gora eta gainera maila igoaz ere, orduan gorrientzat tanto garrantzitsua. Eta hor deuset zuen pilota bat galdu duan, hemendik buruk ematera zijoan behar bada eta batzuetan begien bistatik galtzen da pilota ematera zoazenean eta behar bada horixe pasa izango zaio azken honetan aneri. Bai, batzutan eman nahi hortan ez eskuan agian ez da pilota ongi sartzen eta bera joatea gertatzen da. Bueno, segitu behar du pixkate bere lanean, saiatzen pilota altuera ematen eta ezker pareta hortan sartzen eta ia nola segitzen duen aurrera. Eta gainera pilotak da arruntzaileak jaso ditu eta gaur ikusi diogo. Halako pilotak da batzuk jasotzen, mendiburu gaur ikusi du lan hori egiten, eta berriz ere diferentzia gorago joan ez da din, berriz ere hirugarrenez, atxeden setera etortzea erabaki dute, Anek eta Naroak. Bai, agian partiduko momentu klabe batean aurkitzen ziren, eta azkenko bi tantuok eragin dute berriro arrakala hori sortzea, bibikoten artean, urdinak gorantza zioazten konfiantzaz eta gorriek orain pixkot arnasgune hori aurkitu dute, urdinak nolako jokoa teitzen duten orain eta ia berriz berdintze alde hortara lan egiten alduten. Itzuli dira lau pilotariak atxeden alditik eta berriz ere beste tanto bat jarri zaigu martxan Olatzek atzera, lauta alditik Anek zabaldu eta gero Andreak bildu. Naroak bien partena moztu nahi izan duet zaio behar bezalatera. Andreak zabaldu, dejada egiten saiatu da Rosso urrundik. Naroa oraingoan gantxo ona, bere burua lurrera botata Andreak jaso, legeztarreko bipareta urpili gabea, Andreak eraman. Naroak atzera, Olatz sortuko da orain jokoan. Hemendik buruko eskatu eta atzeratu keinu hona indur. Anek pilota nahi zuen tokira, bidaltzezan etxekoloneak, lolea ona orain ematera joan da. Horrere, Naroa, Olatzak eraman, berriz ere txokoan aurkariari horrik egin erazi, berriz ere jaitsi. Mendiburuk, Olatzak eraman, Zabalera airez, etxekoloneak, Andreak bildu, txokoan uzi du pilota Naroak, Olatzak ireki, Naroak bildu, eta behingoagatik, nik uste horre, bi osoak gora altxa dituenean esan duela behingoagatik berriz ere etetea lortu dute. Gorrien bolada beharrezkoa zuten tanto hau eta hau eginda sentsazioak aldatuko zaizkie urdinei. Bai, hor primeran mugitu du pilota Naroak, hor jokaldi guztiak erabili ditu, bai airezkoak, moztuz, dejadaz eta baliabide guztiak erabili ditu, ausarte dabil eta nik uste dut hortikan segitu behar duela Naroak, ederra da hola jokatzen ikustia eta aukera guztiak baliatzea. Anek ere zorionak eman dizkio, tanto horrekin, eta nik uste dut bikoterako oso garrantzitsua dela Naroak erasoiek egitea. Eta bikote gisa beste sentsazio bat eman dute tanto honetan. Biak oso ongi aritu bira uztartuta eta behar bada aurreko partidetan horixe falta izan dute. Konfiantza aldetik makurri ikusi genuen bereziki esan dugu erratzuko partidan etxekolonean egar batean punturik irabazterik ez zutelako izan eta jada gaur behintzat hasi dira bestelako bikote sentsazio batzuk ematen. Bai, beti ez da erresa kantxan plazaratzea dakizun hori eta, gauza honi sartzen direla jokoan, partidon bat egiterako orduan, eta, nik uste Presioa ere baitartean. Bai, sensazio txar horren eragin izaten dela, baina, hori du buelta ematea eta gaurko partidan primeran ikusten dugu, eta hortan segi dezala. Beste tanto bat jokoan, Olatzek luze atzera, boste terditik jaso beharko du Mendiburuk, gainean da pilota, eraman, bere burua lurra botata. Aldaregiak berriz ere txokoan, Olatzi labur geratu zaio, espero baino laburrago geratu zaio pilota baina jaso, bizimoztu du etxekoloneak, horrengoan keinu uztu bietarrak, eta Mendiburu arte harrakatzera. Lautik luze, jarri du pilota Olatzek, preso geratu da hor, ezkerparetaren jiran, eta azkenean egin ditu
Anterorenak pilotak bera joetzezan, tantoak jokoan jarraitzen du, ezkerparetak eta frontisak bat egiten duten gunean jota erdialdera, Etxekoloneak aldaregiak nola edo ala irez jaso, berriz ere moztu Etxekoloneak, Olatzek pilota arruntzaia jarri du berdean, Mendiburu jaisten hasi da pilota hori, etzen bat ere intentzio txarra, baina txapara iban zaio aurkariak lekutzkan pozituzten erabat, eta aurrealdean zabaldu bat zitzaien zulo hori aprobetxatzen alde egin dudan Mendiburu, baina txapara iban zaio. Pena izango du berak eta ez tanto bat, gorrientzat. Bai, eta oso ongi mugitu dute pilota, ez? Tantu hontan, hortxe hanek aukerako zen, ederki jaisten ditu horiek ere, eta, bueno, gutxigatik ez zaio atera, baina, bueno, primeran jokatutako tantua. Eta bertara bidali behartzen ezer egitekotan, Andrea Zabalaldera zegoen eta oso urruntzen Olatz. Han beharko zuen zuloak eta oso gutxigatik ez du aprobetxatu. Txapak, eragotzi baitio. Tantoa bukatzea. Han Mendibururi, beste tanto bat jokoan, Hanek Zabalera Pumpagoran, aldaregia gaukerako pilota izan dezake hor moztu, Etxekoloneak jaso, aldaregiak Zabalera, Etxekoloneak korrikatorri arratzeraka, baina moldatu da, gainera etorri zaio pilota hori Olatzi eta Naroarekin ere tupusteite arregonda une batean, txokoan Naroak, atzera, nola edo la pilota bertatik kentzeko, Andreak eta lehen egin zuena oraintxe egitea lortu du. Hane Mendiburuk, zuloa lehen txoko aldean zen oraingoan Zabala zen. Zuloa libre zuen pilotaldekuko txokoa eta bertara pilota bidalita orain bai orain tontoa lortu du. Hane Mendiburuk, 13 eta 19 eta berak ere gorantz jaso ditu biosoak lehen egin ez duena orain egin duela bere buruari eta bertara etorri den zaleari ederazteko. Bai. Zuloa primeran ikusi dut aratxe bota du, Eta oso tanto polita, tanto milimetrikoa eta benetan ederra, hanek utzi diguna. Amairu eta 19 markagailuan beste tanto bat jarrizteigu martxan. Zabalaldera etorri behar Olatzek, gainera etorri zaio pilota azken unean koskaren bat jo duelako zoruan. Etxekoloniak ezin sartu hor, hanek ez dakit hor zer egin nahi izan duen, baina hankageldian jotzeak hori ere badakar zenbaitetan eta ez du ongi jo, ezkerrez sartu da, baina ez behartzen moduan eta tantoa 20garrena dagoeneko horri zabiren aldaregiaren zat eta Ruiz de Larramendiren zat, 33 eta beste puntu bat, gero eta gertuago, tanto bira bakarrik, tanto bira besterik ez dute txapelketa honetan 3. puntua luketena, Andreak eta Olatzak irantzu. Bai, eta jokoan ikusten ari garena, igual ez dago hain islatua markagailuan, ez? Nik uste dut hor nahiko parekatu dabiltzatela jokoan, baino agian urdinak pixka gehiago galdu dutela gaur. Eta urdinak ikusten ditugu, markagailuan eta jokoan erasoaren bitartez gorriengana hurbiltzeko ahalegina une askotan egiten ari direla eta tantoaren gidaritza eta aginte makila ere hartzea lortu dutela, baina markagailua orain arte ez zaigu kantxan ikusten ari garena islatzen ari. Horixen, ez? Tantu gehienak gorrien alde erori dira, baina nik uste dute bai erasoan bai defentsan denak lan handia egiten ari direla. Eta, bueno, partiduan nahiko parekatua doala, ez? Eta batez ere errango dugu bigarren zati honetan, urdinen gorakadari esker izan dela parekatzea. Eta oraingoan pilota moztuta oso tanto polita utzi digu Etxekoloneak. Ederra, horre txokoan dejada egin du eta ia defentzeko zaila oso zaila zen, eta, bueno, ederki asmatu. Lortu dute 14. urdinek eta tantoa lortuta pilota aldatu dute, euren lehengo pilota ekarri dute berriz ere plazara, kantxara, eta material berri horrekin, edo aurrez erabilitako arekin hobesan da, jarri du Naroa Etxekolonearen sakeak beste tanto bat jokoan hor elkarri ez dakit ez dute dioten mesede baino trabandiago egin. Naroak eta Hanek bien gandik oso gertuzten pilota, azkenean Hanek jotzea erabaki du, baina Naroa oso gainean zuenez
dakit hor ez dute duten elkarmundo ez dutela ulertu esango nuke, eta traba egin dute, elkar trabatu dira. Bai, pilotaka Gune daiek hartan. hau izan zaila izaten dira defendatzeko, zuzulako atzelaria ikusten, baina horre komunikazio falta pixkat izan da, eta hortik etorri da akatsa. Sake agizfeiztoa, Andrearen azkena, arazorik gabe jaso Ane Mendiburuk, etxekoloneak zokoan utzi du pilota eskuan behar bezala sartu barik, olatzek gero gibelera atzera, Mendiburuk zabalera gainean alda, doi gainean izan da, Andreak bildu, txokoan hark nahi bezala jo gabe etxekoloneak eta gero atzera bizi eta pilotaka da luze jarrita olatzek bien tartera orain, baina indarrean eta airearen bitartez ahalegindu da hor pilotaren hegaldia mozten Naroa etxekolonea, baina haunitz zaiatzen pilota hori berriz ere bernean jartzerik ez du izan Naroa etxekoloneak, eta 22. lortuta 6-3 garaipenekin jarri dira Andrea eta Olatz, eta 6-1 bat ere gabe jarraituko dute sailkapenean Naroak eta Anek. Bai, bueno, nik uste dute lauek ere partidu oso nahi jokatu dutela, ez? Lan handia egin dute, jokoan, nahiko parekatuak ibili dira, lehiatuak lana eginez, eta, gorriak nahiko lan serio egin dute, eta hortik lortu dute bere partidu 22 bideratzea, eta, urdinen inguruan, nik uste dut beraien joku maila asko igo dutela, gauza oso politak erakutsi dizkigutela. Eta, horre aipatuko nuke ere, Anek ezakit eskuinez eskua oso ongi ote zuen, normalian ederki soltatzen diolako, eta hemen azken tantotan ikusi gu ezkerrez jartzen, zan liteke horre eragozpen txiki bat izatea, eta, horrek ere ez du inoiz laguntzen, ez? Baina, nik uste dute pozik egoten aldirela egin duten partiduarekin, eta bide hortik jarraituz puntuak eskuratzeko aukera izaten aldutela, eta, zoriondu pilotari guztieri beraien lanangatik, eta segi dezatela horrela. Partidaren ondar-bandarrean ikusi duguan Mendiburu behar bada ezkerreskua gehiago sartzen, eta akaso zeuk komentatu duzun moduan eskuina ez duelako behar bezala edo jokatzeko moduan gehiegi eskuina ez bortxezearen sartuko zela ezkerrez, ezta? Pentsu. Bai, irudipen hori eman ditez, gero igual berak hobeki erranen du, izan daiteke horrela izatea, ez? Azkenean hemen kantxa erditik atzetik ezkerra erabiltzea eskuina sartzen alduen momentuan iruditzen zaite izan litekela, eta, eragozpen txiki hori izanen zuela. Elkarrizketetara jo aurretik azkar errepasa ditzagun, lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak. Andreak atzean lautan bukatu ditu moztuta beste bat, bien tartera bi eta sakez ere beste bat utzi du, galdutako 2 pilota izan ditu, Olatz, Ruiz de Larramendi eulatearrak 5 bukatu ditu, bien tartera bat eta atzera jota 4, galdutako 2 pilotarekin amaitu du eulatear gazteak partida, eta urdinei dagokien ez berriz, bien tartera 2 tanto utzi ditu etxekoloneak eta baita beste bana atzera eta moztuta ere, galdutako 2 pilotarekin amaitu du partida etxekoloneak, eta Ane Mendibururi dagokionean aldiz, 2 tanto bukatu ditu, bata moztuta bestea zabalera, eta galdutako 2 pilota izan ditu, tartean moztu nahi izan duen txapara joan zaion pilota bat, zeinak tanto izateko oso gutxi falta izan duen. Berehala izango ditugu elkarrizketa setean geure galderei erantzuteko prest galtzaileak batetik eta irabazleak bestetik, irabazleak seguruenik galtzaileak baino motibatuago eta gogo handiagoarekin joango dira elkarrizketa postura geure galderak erantzutera, eta gaurko partidaren azken zenbakiak errepasatzeko gogora ezagun azken emaitza 22-4 izan dela Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren alde, eta puntu honekin 6-3 lortuta jarriko dira sailkapenean Andrea eta Olatz. Partidaren iraupena bukatzeko 51 minutu eta 29 segundokoa izan da. Laster izango dugu sailkapena berritzeko aukera, baina aldez aurretik elkarrizketa setera hurbilduko natzaile aurrena irabazi duten 2 pilotariei eta ondoren 2 galtzaileak etorriko zaizkigu, eta ea zer dioskuten elkarrizketa setean Andreak eta Olatz batetik, eta Naroa etxekoloneak eta Ane Mendiburuk bertzetik.
ditugu lehen partidan garai entzuten alda orain bai, hementxe ditugu Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi gaurkoan txapelketan 3. puntua lortu duten bi pilotariak, garaipenarekin eta puntuarekin, pozik izango zaretela pentsatzen dut, Andrea. Sí, estamos muy contentas, la verdad. Ha sido un partido muy duro, la verdad. Nos ha costado, no sé, estábamos hoy espesas o qué, pero nos ha costado, pero bueno, estamos muy contentas de poder llevar el partido y el punto. Hasieran behar bada lau pilotariei kostatzen dizue partidan sartzea, pixka bat hotz sartu zarete alde horretatik, baina gero behin partidan sartzea lortu duzuela, zeuen jokoa plazaratu duzue, laurek ere, eta gaurkoan bereziki, urdinen erasorako grina hori izan da aipagarriena. Sí, la verdad que, no sé, siempre nos cuesta, los partidos siempre cuesta entrar, y bueno, pero luego según íbamos en el partido ya hemos entrado y mejor. Y la verdad que las azules hoy estaban jugando muy bien, han empezado peor, pero luego según iba el partido han defendido y nos han hecho mucho daño, pero bueno, hemos conseguido lo nuestro. Hasieran aitaren batean konturatzerako 11-2 eta 12-3 ere jarrizarete aurretik, ia ez egin gabe, 10-12 minutuan, baina gero asko estutu dira gauzak eta euren jokoa plazaratzen hasi direnean, gauzak asko estutu bizkizuete, Anek eta Naroak. Sí, siempre empezamos la verdad que bien, con ventaja digamos, pero luego pues las oponentes siempre mejoran y nos empatan y luego tenemos que darle más caña. Zure zenbakiak errepasatuta, atzera 4 tanto bukatu dituzu, moztuta beste bat, bien tartea 2 eta sakez ere bat bukatzea lortu duzu, zenbaki politekin joango zara latasara etxera. Sí, la verdad que contenta con el juego que he hecho hoy, he disfrutado y bueno, pues a por el siguiente. Eta Olatz, zuri dagokizunez, atzean badakigu zure palanka aprobetxatzea dela zure jokoaren tasunetako bat, tasun nabarmena esango genuke, eta atzean pilota asko bukatu dituzu 4 eta gainera gehienak zail jarri dizkio Zuane Mendibururi, bere eskuina bilatzera joan altzara. Bueno, pareta bihatzean ikoan, baina, bueno, pilota kada batzuk ez dira ongi ateratzen, irekitzen ditun, baina, bueno, ala ere ongi. Eta bien tartera pilota bat bideratuta ere, beste tanto bat utzi duzu, molde hartara. Baita ere, aurreien dejada batzuk egitea gustatzen zait, eta bueno, batzuk saiatu naiz, eta beste batzuk ateratzezkit. Lehengo astean Leitzen Andreak aipatzen zuen oraindik 7 partida zenituzten aurretik, oraindik ez zaudeten oski egoera kritikoan eta puntuak lortu beharrean, baina gaurkoak on egingo dituen oski sailkapenerako, jada 6-3 jarriko zarete, eta okerrezko naiz 6. postuan finkatuta izango zarete. Bai, ala da, puntu guztiak garrantzitsuak dira, tantu bakoitza garrantzitsua da, eta berez gaur irazi dugun puntu honekin, oso posik etxera, eta aurrengoa aber ongi joan baita ere. Eta hemendik gutxira jada, hemendik oso denbora tartela aurrera, urrengo partidan pentsatzen jarriko zaretela, pentsatzen dut, laster etorriko baita hori ere. Hori da, urrengo larun batean, azkaitin jokatzen dugu, eta orain horren bila, entrenatzera eta horren bila. Eskuak eta ongi, dituzula bukatu duzu. Egi esan nire eskuma pizkat justu daukat, baina, bueno, partidoan azten zait, eta ematen dian bezala ematen diot. Gaur 8 izango duzu Azpeitian urrengo konpromisoa eta astebetean izango duzu nahikoa tarte eskuari buelta emateko eta eskua bere onera etor dakizun ere tartea izango duzu seguruenik. Hori da, bai. Ederki Baneskak, eskerrik asko eta gozatu gaurko garaipenarekin eta puntuarekin. Eskerrik asko neskak. Hau esek beraz, gaurkoan garaipena lortu duten bi pilotarien hitzak, Andrearen eta Olatzen hitzak, eta apurka, batzuek beste mikrofonoak pasatu eta une batetik bestera hasi zaizkigu onantz gerturatzen Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu hartu dute mikroa, ni ere haiengan aurrilduko naiz pixka bat, eta hemen dauzkagula eman diezaiogun hasiera, zakartzeta honi ere, neskak gaurkoan esango nuke bigotegi sentsazio hobeak utzi dituzuela, baina ere punturik lortu ezein. Hore ez, gaur ez dugu puntua lortu, baina hala ere hitzen du eta gustora ibili garela, aurren eta atzin tantoak iniz, eta konten, indako partidakin. 10-12 minutuan oso denbora tarte laburrean partidan sartu eta pronto 12-3 jarri zaizkizue aurkariak aurretik zuei ezerrere egiteko tarterik utzi gabe, gero alere lortu duzuezuek jokoan sartzea, partidan sartzea eta zuen jokoa kantxaratzen hastea.
Bai ez, igual hasieran hutsak eta ikusi dire, hala ere behin partidun sartuta, ez dugu bat ere barkatu. Hale, kostatu zaigu ere tantoak ite, baina hori ez, bat ere barkatu gabe eta garra hori ateriz. Eta ordutik aitzina, zeu bereziki pilota astintzen eta olatzizten baitunetan bizkarra erakusten ere ikusi zaitugu gustora, pilota gehienak jasotzen dituzula jakin badakigu eta gaurkoan hori utzi duzu pilota agitzaiak jarri baitituzu berriz ere txapa gainean frontisean. Bai ez, igual horratzin gustora ibili naiz, soreto ezkerrakin, igual eskuinakin gehiago kostatuz, olatzeri behartu diot hor ezkerta eskuin, eta horrekin galdituko naiz. Eta alere partidaren ondarraldera ikusi dugu behar bada eskuinak kargatu eta ditu ezkerrez gehiago sartutarelako pilota jotzera, hori eskumatia denaren kasuan ez da oso ohikoa izaten, kargaren gatik izan da, hane? Bai ez, eskuineko karga nabaritu dut, beste partido eta entrenamentotatik, gaur justo nuen esku hori eta horregatik sartu naiz gehi ezkerrakin, ere ez da zan eskusa, ze kontenta gustora ibili naiz ezkerrakin, hasi que... Eta partidaren amaiera aldean, moztuta pilota bat bukatzen saiatu zara ez duzu lortu eta hurrengo tantoan zabalera ez dinobeki bukatu duzu tantoa. Bai, ez gara gelditu garra hutsak egiten dugun tanto hoiekin, hoiek alde batera utzi eta tanto kitera segitu garra dugu. Eta naroa zuri dago gizunez, zure joko oldarkor eta sarkor hori da ezaugarri nabarmenetako bat, hori egin duzu eta tanto batzuk ere bukatzen saiatu zara eta lortu dituzu tantotxo batzuk. Bai, bueno, lehen santzun bezala igual hasieran bai, eskapatu zaizkigut, egon da hor momento bat, san duguna, pues, azkenin olatzek asko jotzen dio, eta hola ez ginun min askorikan iten, eta hor, bueno, aukera zagon gutxitan saiatu naiz, atrebituz, atetzen ere, bueno, pues, pixkot, koibitua egon barrin atrebitzen tanto batzuk iten, eta, bueno, pilota benpin muitu dugu eta alde hortatikan konten. Atxeden tarteak etenaldiak ere taktikoki eskatu dituzue eta burutsu, eta horiek ere behar bada garrantzia izango zuten zuen jokora sartzintezten. Bai, bueno, askotan ere ez dakizu ez ere, igual ez gauden nekatu, baina, bueno, esatente bestela nahiko agudo egiten dizkigute tantu, eta, bueno, hori da, zuzan bezala estrategikoki dola, bueno, benpin gelditzen saiatu gara, ber horrek tantoren bat kartzen zigun, eta, bueno, ibilik egu deskantzo horiek bai. Eta partida guztia kontuan hartuta gaurkoan bikote gisa bestelako sentsazio batzuk eman dituzue, orain arte eman ez dituzuenak. Bai, egia esan, 14 tanto dola bakarra atetugu, minon solastu dugu biek, eta egia esan arrun gustora indako partidukin, azkenin beti ez da garaipena, bueno, eta biraietzia irauztia ez, egia esan ate dugu gure, bueno, jokoa, bueno, esan bezala, bikote bezala uste dut hori, jakin dugula, bueno, batek muitu, bestik man, tanto batzuk akitzen, eta egia esan arrun gustora. Bikote legez ongi funtzionatzeak eta behar den bezala uztartzeak garrantzi ikaragarria du, pilotan. Bai, azkenin dena ez, bikoteka horregatik deitzen da ez, azkenin aurrelari bakarra do atzelari bakarrak ezin du hori, tanto horik anin, eta, bueno, gaur egia esan arrun gustora, eleante haitu da atzetikan ongi segitzen ziten, elkarri inteintu gara eta arrun pozik. Eta hemendik aurrera etorriko zaizkizuen partida guztietan, garaipena beharrezkoa duzue, atzean ez geratzeko. Bai, bino, bueno, nire ustez ez dugula ere zerotu bar hori eta biraietze horrekin, pues gaur bezala sentsazioak zanen dire egia esan hori importantinak, eta, bueno, sentsazioak onak diren bitartin, pues horietatik ere bai ikasi, eta, bueno, haietzen magara eta bira ongitorria zanen da. Sentsazio honak ematean jarriko duzu harreta beraz hemendik aurrera. Saiatu bai, bira. Ederki ba, eskerrik asko neskak eta hurrengo partidan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Hau esek beraz, lehen partida honetan garaipenik lortzerik izan ez duten, baina sentsazio hobeak eman dituzten han Mendibururen eta Naroa Etxekolonearen hitzak, berehala emango diote bigarren gaurko jaialdiko bigarren partidari hasiera. Jera Iturriagak eta Oian Aurbegozo batetik, Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak bestetik, Minakako txapelketa nagusiaren 13. jardunaldiko bigarren partida izango dau, baina hasi aurretik sailkapen azkar errepasatu behar dugu kontuak zertan diren jakiteko.
urratu egin zaizkigu hemen, jendaurreko aurkezpena egitera elkarrizketak bukatu eta berehala etorri baitira. Mikel Arroyo epailea eta lau pilotariak, sailkapena gero berrituko dugu partida hau bukatuta, jaialdiaren kontaketari emangizunari amaiera eman aurretik, bigarren honetan esan dizuegun moduan Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok jokatuko dute gorriz, urdinez arituko diren Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka, kanpo aldean Txarangak musika jotzen da biltza eta oraingoan musika hemen, lau pilotariena izango da, hasi da, aurko jaialdiko bigarren partida, sake horrekatzuen deus, baina eramaterik ez du izan Irati Zabalak Irantzu. Bai, bueno, ezker paretea itxatxo zaio eta altura eman nahi hortan ez du lortu Iratik oraingoan sake hori bueltatzea. Bat eta utxeraz, markagailuan Iturriaga eta Orbegozo aurretik eta pilota berbera izango dutela kantxan ari zitzaion adierazten Nikota Urdinari Mikel Arroyo epailea bat zenbaki duna antza denez, atxedan zatera etorri da Oiana ezkerreskuko atzen batean tako edo babes geixiago, babes handixiagoa jartzeko eta parte labur horren ostean berriz ere bigarren tantoa jarri da martxan eta kontatzen du ere hasiko gara. Iturriaga gatzera lautarditik Abalak luz erantzun dio pilotari eta Oiana Orbegozo berak ere bai luze Zabalak, lautik Orbegozok luze eta Zabalera pilota barruan da eta kontrakantzatik bildu behar atzeraka etorrita eta beren lekutik aterarazita Zabaletak Iturriaga gatzera irutarditik luze erantzun dio pilotari Zabaletak ez zuelako ez zerrere jakinai Geraren gainean Zabalak gatzera Iturriaga atzera lautarditik antxar dira Zabaletak Zabalera Jerak Oiurik jaso Oianak Zabalera bizti eta indartxu Oiurik ekarri eta berriz ere Oianarentzeko aukera bien tartera bideratu du pilota Iratik askuma zekarri berriz ere moztu Jerak eta hor bat eterdi bi kuadro inguruan pilotarekin jokaldi egiten saiatu da horrego Goiuri, dejada botatzen ale egin du da, baina txapazpira joan zaio bi eta eus, tanto gogorra, luzea eta partidan sartzen hasteko aproposa. Bai, hori xen, ez? Eskuak ongi berotu, gorputza pixkat martxan jartzeko, tanto onak izaten dire hauek. Pilotaka da onak eman dituzte, eta, bueno, hierak ongi moztu du hortzen, eta Goiuri jokaldi egiten saiatu da, horre ezkerrean dejada zutziz, ederkiak ezki horiek egiten, baina oraingoan zaio aterik. Beste tanto bat da jokoan, orotara hirugarrena partida honetako hirugarrena orotara luze jarri du pilota Goiurik, baina nahi baino gehiago loratu du pilota hori, ematera joan da eta sobera loratu du pilota hiru eta huts. Bai, bueno, pilota goti joan zaio Goiuriri, ez da, bueno, ongi sartu partiduan, lehenengo akatxe hauek eginez, baina, bueno, nik uste dut pixkanaka sartuko dela eta jarriko duela martxan bere maila eta bere jokoa. Duela hilabete pasatxo jokatu zuten lehen itzuliko partida bikote bi hauek elkarren aurka Lizartzako azti ondo pilota legoan eta buruztari naiz, baina 22 eta 15 okerrezpanago irabaztea lortu zuten Iturriagak eta Orbegozok, aurko puntua garrantzitsua izango da bikoteak sailkapenaren goialdean ditugu kokatuta, batzuk lider, beste batzuk okerrezpan naiz hirugarren postuan, Barrokalen eta Agirreren atzetik, eta gaurko puntuak garrantzi nabarmena izango du. Adierazi dugun bezala. Pilotaka da atzera bideratu du horre Jerak eta Irati Zabalak jasotzerik ez, oso hasiera onak diote partidari Leitzarrak eta Azpeitiarrak, lau eta huts. Bai, gorriak indartsu sartu dire partiduan ez, pilota bizi mugituz. Iera osongi dabile pilota mozten eta pilota mugitzen. Eta, bueno, urdinak oraindik ere sartzeko moduan, ez?
lau pilotari endatuak ez ditugu aipatu, eta aipaditzen hauek azkar, 36 urte ditu Jera Iturriaga Leitzarrak, 38 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarrarekin ari da, eta aurkariak berriz, Goiuri Zabaleta aurkariei dagokienean berriz, Goiuri Zabaleta ere Leitzarra da, eta 14 urte ditu, bera da gainera txapelketako pilotaririk gazteena, eta 22 urteko Irati Zabala Lizartzarrarekin batera ari da txapelketa honetan bikotea osatzen, hor aurrealdean pilota ikusi duen, tantoa bukatzeko aukera ikusi duen hartan pilota txoko aldera bideratu du Irati Zabalak, eta tanto oso ederra utzi digu pilota taldeek txaloz eskartu dutena. Hori da, ez Iratik defensalan ikaragarria egin du, zuzenean joan da pilota hori eske, eta harrapatu duen bezala bertan utzi du, eta bueno, lan primerako lana Iratirena. Eta tantoa lortu bezain pronto, Mikel Arroyo epaileak duen piloten otzarara joan dira Goiuri eta Irati, beste material bat hartu eta ura kantxaratzera. Markagailuan bat eta lau, beste tanto bat dago jokoan, Goiuri Zabaletak aukera izan dezake hor tantoa bukatzeko atzera, eman eta gainera azten olago pilotak ada jo duen hor Goiuri Zabaletak, Orbegozok jaso, Zabalak atzera berriz ere Orbegozok luze jarri du pilota, tenis pilota bat ere kantxaratu dute pilotaleku horren atzealdean jokatzen ari diren Umeko Eskorrek eta Ruiz Larramendi Mujika pilotariak etorri behar izan du kantxaren barren aldera, pilota hori kentzera, eskerrak ez duten minik hartu eta inor ez duen laprastegin pilotarekin, tantoak normaltasunera bateko jarraitzen du martxan, Goiuri Zabaletak atzera luze, jokoan Jera sarretzedin, aurrera bideratu du jokoa Oianak, eta gero luze atzera Zabaletak, Iturriagak aire sartu behar izan du behartu da, berriz ere atzera luze Goiurik, Orbegozok ekarri, atzera Zabaletak, airez defentsarako Orbegozok, Leitzar gazteak Zabalera, eta Leitzar veteranoa kontrakantxatik bildu. Botigoleaz txokoan goxo utzi du, iritsi egin da Oiana, ezkerrez eraman Goiurik, Jerak atzera, eman da doa pilota hori, irrista egin du azken unean Iratik, baina moldatu da pilota hori eskumaz jasotzeko, Goiurik moztu eta ezkerrez ezin pilota hori berriz ere berdean jarri ezin atera ezkerpaletaren Iratik. Jera Iturriagak tanto polita eta mugitua izan da hau, eta bigarrena lortu dute Zabaletak eta Zabalak horixe. Esaten ari zitzaion Mikel Arroyo epailea markagailuaren ardura duenari, igo da Zabaletaren eta Zabalaren tantoa markagailura, bi eta lau, aurreko tantoa luzea izan bada, hau ere ez atzean geratu, hau ere oso luzea izan da, baina baita polita ere, gauza polita guzti baitizkigu tanto honetan lau pilotariek. Nik erraren nuke luzea bezala pilotaka da honez betea, ez? Ongi atzeratua, ongi moztua, txokoak ongi bilatuz eta, maila ondiko tantoa jokatu dutela. Bi eta lau beste tanto bat jarri du jokoan Goiuri Zabaletak, ongi erantzun dio, nolako problemarik desakeari Oian Orbegozok berriz ere ezker paretara Goiuri Zabaletak ezkerrez eragozpenik gabe atera du pilota hori. Ezkerretik Oianak luze jarri du gero Goiurik eta baita Jerak ere elkartuko egin dute hor Leitzar biek aurrealdean, Oianak atzera, Goiurik berriz ere aurrera, txokoan moztu Jerak, txokoan bertan utzi du pilota hori Zabaletak, baita Jerak ere, Zabaletak ireki, Jerak eraman, Goiurik dajada egin nahi izan du oso urrundik, kuadro bi inguruan zen Zabaleta eta tantoa lortzerik ez, bost eta markagailuan, hain urrundik sartu behar denean pilotaria ez da normalean gura nahi bezala sartzen, eta kaso honetan oso urrundik tira behar izan dio dejadari kolpea Goiuri Zabaletak eta pilotaka da ez da txaparen gainera iritsi. Oso ongi mugitu du pilota, ez? Gorriak mugiarazi ditu, txokoan ere zulori harrapatzeko, baina ez du aukera aprobetxatzeko aukera izan, ez? Eta gorriak haien sendotasuna, haien defentsa erakutsi dute, eta norabide hortan bost eta bi aurretik ikusten ditugu markagailuan. Eta ipagarria lehengo urdinen pilotarekin, aurrez Irati Zabalak eta Goiuri Zabaletak kantxaratu duten horrekin ari direla jokatzen, aurrena
bat zenbaki duen atera dute Jerak eta Oianak, eta gero urdinek aldatzea erabaki dutenetik ez dute berriz ere beste pilotarik plazaratu beste tanto bat jokoan, markagailuan esan bezala 5-2 emaitza daukagu. Zabaleta atzeraka etorri beharria pasatako pilota jaso. Orbegozok, Zabalera indartxu Goiurik, gainean Daierarena, baina Zabalego txapan jo pilotaka da horrek, hori garbi asko entzun dugu, ez dela balekoa izan, kontrakantxako txapan jo duela, eta berriz ere bigarren aldiz etorri behar izan du txoko aldera, ados pilotaren eko koltsoi hori behar bezala lotzera edo jostera, hor utzidu koltsoia behar bezala lotuta Mikel Arroiok eta Mikel Ruiz de Larramendi Mujika ere ari da zaparen eta koltsoiaren arteko tarte hori murrizten saiatzen. Itxatxi beharrekoa eta jendetik aurrera koltsoirik ez den bera joaten, ez den mugitzen, baina kontu berriz ere kirol kontuetara etorrita, betez ere partidan gertatzen ari den honetara etorrita, 3-5 markagailuan Iturriaga eta Orbegozko aurretik, beste tanto bat dugu oraingo honetan jokoan, ez du sartzerik izan Goiuri Zabaletak, Irati Zabalak atzera, baina behar bezala pilota eskuan sartu gabe, beste dejada alegin bat egin du hor Goiuri Zabaletak, hau ere txapara joan zaio, aurrekoa txapazpira, oraingoa txapara, hau gertuagotik jo du, baina ez da gainean izan. Bai, berak ezkerrarekin ederki manejatzen du jokaldi hori, gaurkoan oraingo zetzaizkio ateratzen ari, eskuan agian azkarregi etorri zaiola iruditzen zait pilota hori, eta indar nahikoa ez diola eman. Baina, maila ikaragarria du Goiurik, eta ikusiko dugu hurrengo tantuetan ia bere jokaldi hauek ateratzen zaizkio. Sakearekin ere min handia egin ohi du, eta sakea arma nagusia duela aipatu badugu, hemendik aurrera berriz ere tanto egitea lortu eta sake hartzen dutenean sakez tanto batzuk ikusten amaitzen dugun Goiuri Zabaleta, dantzan darabiltzate oraingoan Jerak eta Oianak Goiuri eta Irati sake bueltan bipareta ezin hobea egin du, gurpilarekin gainera efektua zeraman bipareta bat egin du Jera Iturriagak, eta korrik abiatu da ere Goiuri Zabaleta pilota hori jasotera, berriz ere berdean jartzerik ez, kontrakantxatik saiatu behar izan du Goiurik pilota hori biltzen, oso toki zaila zen eta gainera efektuak ez diolaga pilota hori berriz ere gainean jartzen. Bai, eta Jerak jokaldi bikaina egin du ez, sakea eta errematea bera ere hortan tantua bukatuz, aurrelari fin baten lana eginez. 6-3-kotik 7-3-kora pasa gara, eta oraingoan Jerak pilota hori gainean jartzeko modurik izan ez duenez, 7-3-kotik 4-7-kora igaroko gara. Markagailuan Goiuri eta Irati igo zaielako tantoa, elkarri animo eman Oianak Jerari, eta gero Jerak Oianari birritan ere bai oso denbora tarte laburrean, eta badator Goiuri Zabaleta sake gaiztoa, baina jaso Orbegozok Zabaletak atzera, eta baita Orbegozok ere Zabaletak keinu eta Iratik atzera, irutzartutik ez du pilota eskuan behar bezala sartu Oianak, Goiuri Zabal aldera, Jerak bildu eta Iratiri gaizto jarri gainera, Zabalera dejada bota nahi izan du hor Jerak kantxa erditik, hankagaldian egindako jokaldia izan da, oso ideia ona zen, baina txapara joan zaio, bete-betean 5-7 markagailuan. Bai, ideia honekin bota ditu bi jokaldiak ere Jerak, oso erasokor ikusten dut. Eta, agian tantoa pixka bat gehiago luzatzea ere konbeniko zaie, baina, hala ere, ederki botatako pilotakadak izan dire. Eta lehen pilota eurek aldatu dute orain urrengo, Zabaletak eta Zabalak, eta pilota aldaketa batetik beste batera igaro gara, eta hau ere Goiurik eta Iratik egina izan da, lurrean gehiago dabiela ematen du pilota honek, lurrean irtera gehiago duela
ematen du eta behar bada Goiurik duen ohiko joko bizi eta oldarko horretarako oso mesedegarria izango zaio pilota hau urdinez ari den bigoteari, txokoan utzi du pilotailerak, bere burua lurra bota jaso eta atzeratu Irati Zabalak, Goiurik bitik jada egin nahi izan du hor, baina ez zaio jokaldia ari nahi izan duen gizan atera, Bipar eta gurpilduna bera Iturriagak, oso polita eta amorrazio horroa ere bai, berriz ere bere jokoa funtzionatzen hasi ez da joierari, oso Bipar eta polita oraingoan, eta jada gitza horretan baditu amaitutako bi, hormabiko bi baditu Jerak egin duena, eta oraingoan pilota aldatzea erabaki dute, pilota motelago bat, lasaiago bat kantxaratuko dute apika, Jerak eta Oianak eurena baina azkena. Enak esan nahiko du, plazaratu gabea izango dela hau, eta beste pilota berri batekin ikusiko dugula gutxienik tanto hau, eta behar bada baita hemendik aurrerako batzuk ere, Jerak eta Oianak material berarekin jarraitzea deliberatuko balute. Eta nik errango nuke aurreko tantua ikusgarria izan dela, ez? Ze detaile teknikoak, ze defentsa eta ze jokamalde erakutsi duten lau pilotariek, oso ikusgarria eta oso gozagarria izan dela. Eta zeinen ederra izan den tantoaren amaiera, Jerak egin duen Bipar eta hori. Digabe, ez? Maixuki bukatu du. Ia, hori, defensarak aukerarik utzi gabe aurkariak eta primerako tantua izan du. Badale da gatzera bideratu du pilota, aurrean Jera bere lekutik atzera du aurrena, pilota Zabal aldera bideratuta, eta gero aurrealdetik atzera bideratu du pilota, eta Oianak korrika eta presaka etorri berri izan du gibelera, pilota jasotzera, baina eramaterik ez. Eta euren lehengoa, atera dute oraingoan Goiurik eta Iratik, hemen pilotak behar bada zeresana izan dezake, bikote bati pilota motelagoa komeni baitzaio, beste bati pilota biziagoa eta zoruan irten handiagoa duena, eta duela bi tanto, 5 eta 7koan atera duten hori, plazaratu dute berriz ere, Goiurik eta Iratik, 6 eta 8 horrengoan markagailuan, pilota bizia da, lehen ez dugu askorik ikusi, tanto bakarra jokatu baitute honekin, hemendik aurrera behar bada, ikusiko dizkiogutasunak pilota honi, baina nabarmena da irteera handiagoa duela frontisean. Badirudi behintzat frontoi honetan pilotaren irteera pixko bat lurretik ikusten dut nik, ez? Bizitasun hori botean ikusten da, frontisa gian nahiko, naturala ikusten diot. Frontisa noblea duela esango genuke, eta zorua da hemen pilotak ze irteera duen jakiteko giltzarria. Pixka bat bai, nik uste hortikan da bilela, baina gero bikote bakotxak pilotaren ezaugarri ezberdinak kontuan hartuko ditu ez bakarri irteera, izan daiteke pixua, eskuan nola sartzen zaien pilota eta haien sensazioak, ez, haien jokua alik eta hobekien egiteko. Jadaz lortu du Gorrien 9. Jera Iturriagak, eta automatikoki tanto egin bezain laster, Goiurik eta Iratik egin duten gauza berbera egin dute. Iturriagak eta Orbegozok ere pilota aldatzea alegia, euren lehengoa edo erabilitako aurrengoa, ez dakit hori ez dira jakinarazi Mikel Arroiok, eta jakinarazi baldin badien ni behintzat naiz jabetu, eta berriz ere Gorrien pilotarekin jokatuko dute ondorengo tanto hau. Orbegozok pilota luze jarri du atzean, Zabalak eraman, Iturriagak moztu, Goiurik jaso, gantxoa bikaina, Iturriagak eta Zabal eta bere lekutik aterea zuen, eta kantxaren alde batetik bestera egin beharko zuen korrika pilota hori jasotzeko, eta abiatu ere ez egin pilota hori jasotzeko. Oso baitzen zaila, gantxo ona, utzi du oraingoan Jera Iturriagak, aire zukatutako lehendabiziko tantoa izango da Leitzar veteranoarentzat, eta tantoa maisuki, era polito horretan bukatuta, 10. izan da hau Jerarentzat eta Oienarentzat, Gorrientzat, hain zuzen ere. Bai, ederki paratu du gantxo hori, ez? Zabaleko arrastoa bilatuz eta txapatik aski gertu, defensarako urrunegi gelditu zaio Goiuriri, eta tanto ederra erdietxi dute Gorriek.
Eta, bueno, 10 eta 6 ikusten dugu markagailuan, nahiko berdinduak daudela errango nuke, eta azkenean erasoan dabilen bikoteak asmatzean edo pixkat gakoa hortik etorri da orain arte, eta ikusiko dugu aurrerantzean partidak nola segitzen duen. Eta 10 eta 6ko aldea ez da errekupera ezina, baina zulo pixka bat bada, eta hori gora ez da dinoan, tantoa galduta, atxeden zatera etortzea erabaki dute aurreneko aldiz, Goiurik eta Iratik. Bai, pixka eta arnasari buelta eman, azkenean pilotaka da asko jotzen ari dira, pilotaka da exigentiak bai defentsan, bai atzeratzen dituzten horiek, eta bueno, arnasari pixkate buelta ematea ongi etorriko zaie, eta ideiak pixka batez berritzea, eta bueno, ikustea hemendik aurrerako tantuak nola bideratu, eta nola aurre egin urrengo tantueri. 20 minutu eta laurden besterik ez dira pasa partidari hasiera eman diotenetik, baina Irantzuk aipatu duena berretsi gura nukenik ere, tanto gogorrak eta piloteatuak ikusten ari gara azken bolada honetan, eta horrek guztiak noski pilotariari gehitzen zaion, eransten zaion kargaren zamaren zakuan eragina izaten du, eta hemendik aurrera partidak gogortzeko bide hartu behar badu, gasolinak, deposituak zenbateraino diren beteak, horrek zenbateraino diren beteak ikusteak garrantzia izango dute behar bada. Auspo eta arnasa luzeko pilotariari behar bada honek, tanto luzeagoak eta gogorragoak jokatzeak mesede egingo diolako. Bai, azkenean pilotaka indartsuak ematen dira, defentsako lana ere oso exigentia da pilotan, eta, bueno, tanto guztiak eragin bat du gorputzean, eta hori pixkat dosifikatzen eta mantentzen jakin behar da. 10 eta 6 markagailuan, pilota gora bidali du, goiko txabara bidali du. Goian Orbegozok luze jarri du hor, bostetik. Orbegozok, baina ez da zenbatzeko moduko pilotaka da izan, 7 eta 10 markagailuan, 10 eta 6koa genuen, eta urdinen bigarrena atera dute Goiurik eta Iratik, lauzten baki duna, eta beraz beste pilota bizi bat izango dugu oraingoan kantxan, urdinek gorriek atera dutenaren oso bestelakoa, tantoa lortuta, beste berriz ere hori bezala Zaskira joan baitira berriz ere, eta sake gaizto oraingoan Goiurik egin duena, ia zazpitik erantzun behar izan dio pilotaka da horri oianak, eta jasosterik 8 eta 10. Bai, oso sake zaila zen hori eramateko, ez? Justu pilotak ezkerpareta jo du momentu txarrenean, eta hoian antzako lan zailak ziren horiek. Beraz, Goiuriren merituz sake ederra jarri du oraingoan. 8 eta 10 markagailuan badator berriz ere Zabaleta. Sake ateratzera, tanto bakarra amaitu du sakez, esan dugu, berak horixe duela bere jokoaren ezaugarrien barrenean, ezaugarri dotasun nagusi, eta sakearen arma horri gaurkoan, etekina atera nahi izango dio gauzak ondo Zabaleta Leitzar gazteak, eta hemendik aurrera zer nolako zenbakiak uzten dizkigun. Alor horretan sakean, oraingoan pilota irekita, jokotik Zabalaldera, oso jokaldi ederra egin du, doi-doia izan da. Txapatik ez baitzen bat ere urrun, eta kantoa ederki bukatuta, 9. lortu dute Zabaletak eta Zabalak urdinek, eta ikusleek txaloz eskartu diote jokaldi hau Zabaleta gazteari. Bai, oso jokaldi ikusgarria izan da, ez? Horre ezkerparetean erraren dugu preso zegoela, eta azpitik atera du tantu hori, pilotaka da hori Zabalera botaz dejada moduan, eta ezinezkoa zen iristea ere, beraz, ikusi dugu bere doai teknikoetako bat, eta ederra da ikustea Goiuri jokoan. Sake azta parte jadak egiten ere abila da, eta bestelako defentsalan egin behar denean ere, bestelako tasunetan ere ez da gaizki moldatzen Goiuri, eta joko oldarkor eta onori ari da plazaratzen bertara Tolosara bildu den pilotazalearen gozamenerako. 9 eta 10 beste tanto bat jokoan, bien tartera luze Goiuri gairez moztu du pilota horren egaldia, Sotamanoz moztu du pilota horren egaldia Iturriagak, berriz ere Leitzar veteranoak bejada egin du txokoan, eta
oso gertu bazen ere jasotzerik ez du izan. Zabaletak 11:09 heldu dira Lanherrietara. Iturriaga eta Orbegozo oso lehen erdi polita. Erakutsi digute orain arte lau pilotari hauek. Bai, gaurko partida bikaina egiten ari dira lau pilotariak ez, gauza ederrak eginez, tanto oso lehiatuak eta zaiak, aurrera eramateko, kanpotik errex ikusten da, baina hor barruan egiten duten hori oso zaila da. Eta guantxe bai erak pixkat bueltan eman dio ez, Goiuri bi aurrekoa eta dejada ederra bota du hortxe txokoan. 11:09 markagailuan ikusleak gozatzen ari dira eta baita gu geu ere. Komentario postu honetatik Irati Zabalak ezker paretara arrimatutako pilota hori ateratzeko aukera izan du, baina pilotaka da horrek botea. Kontrakantxan egin du 12:09, beste tanto bat gorriak lortu dutena. Bai, eta partidu berdindua ikusten dugun arren, beti gorriak pixkat aurretik doazte, ez? Beti bi hiru tantoiek aurretik mantentzen dute. Eta bueno, hori haien lasaitasunerako ona da, urdinak beti ez, harrapatu nahi hortan dabiltzatelako, eta azkenean batzutan jokuan presak sartzen dira. Eta bueno. Eta oraingoan pumpa espero baino txikiago eragin dio, Iturriagak sakeari oso pumpa murritza izan da, eta sakeak ez du hiruko arrastoa gainditu, hartaz sakez falta egin du bere Iturriagak, eta tantoa Zabaletak eta Zabalak urdinez ari direnez lortu dute. Eta torsakera Goiuri Zabaleta gaztea, luze jarri du. Indarrean eraman Orbegozok, berriz ere atzera Goiuri jera sartuko da oraingoan jokoan, urrun xamarretik, lauterditik. Luze jarri du, lauterditik irukerdira. Berriz ere lau eta laurdenetik Goiurik atzera. Eta oraingoan Oianak sartu beharko du. Atzera Azpeitiarrak, baita Lizartzarrak ere luze. Gisa berean erantzun dio pilota horri Orbegozok. Eta berriz ere aurrera bideratu du jokoa Zabalak, moztu Iturriagak. Zabaletak antxer bira ireki, Iturriagak atzera. Eta Zabaletari sartzeko abaguneak kendu. Zabalera iratik, bildu Iturriagak, Zabaletak eraman, Iturriagak zabaldu, bolea erasorako Zabaletak, jerak eraman, Goiurik atzera, pasatako pilota izan da. Aire sartzerik ez, buruz gain pasabide pilota aurkariei Zabaletak eta Antopolita lortu du 11 eta 12 markagailuan, eta ez dakitor ez ote duen arazo fisikoren bat jera Iturriagak, atxedena eskatu dute, ez dakit zer izan duen hor Iturriagak, errenka bezala etorri da atxeden setera, eta ez dakit nik zer izango duen, Antopolita bukatu du buruz gain pilota aurkariei pasatako Goiurik 11 eta 12, baina oraingoan tantoak eta emaitzak islatzen duena baino garrantzitsuagoa izango da jeraren goera fisikoa, errenka etorri da, baina badirudi ez duela deus. Maite Ruiz de Larramendi Mujika pilotaria eta ados pilotaren ordezkaria gerturatu zaio Iturriagari ezer baduen galdetzera, baina badirudi mina pasazaiola, behar bada ez dakit zer izango zuen, mina sentituko zuen, baina ez du aparteko arazorik jokatzen jarraitzeko. Bai, bueno, tarteka hierakorre belaunean eta arazitxo batzuk izaten ditu, ezakit hortik etorriko zaion orain, edo agian zaintiratu txikiren bat edo sentitu duen, azkenean sentitzeko momentuan mina handia ematen du, baina bueno, normalki errekuperatzeko gaitasuna izaten du, eta espero ezagun hori izatea, eta bueno, partiduan antzinera segitzea normaltasun osoz. Errenka etorri da gainera atxeden seterantz, eta gu beldurtu gaitu, baina Maite hurbildu zaionean, Maite eta Oiana zituen gertu, eta aurkariak ere gerturatu zaizkio zarmadu zegoen galdetzera, eta guztiei esan dietzuela deus, eta jokatzen jarraitzeko modua izango zuela, lere urpegirarekin ez ote den keinuak, edo keinu estoikoak egiten ari iruditu zait, baina aurrera pausoa normal botatzen du, eta aparteko arazorik ez duela biztan da. 12 markagailuan aurreko tantoa Goiuri Zabaletak egin du sakez, eta saketik aurkariei pilota mugitzera eta aurkariak euren lekutik ateraraztera ari da jokatzen Goiuri Zabaletak. Zabalaldera birritan joan behar izan duelako aurrena jerak, eta gero atzera baita beste behin Oianak ere, eta nahasmendutik
normaltasunera etorri dela esan genezak etxokoan oraingoan Goiurik, Jerak ekartzerik ez, tanto polita Leitzar gaztearena, 13 eta 12 markagailuan eta lehen dabitiko aldiz, oraintxe jarri dira Zabaleta eta Zabala markagailuan aurretik, dejada polita izan da Goiuriren azken hau ere. Bai, eta hasieran aipatu dugun moduan ez, hasierako tantutan saiatu da olako jokalduak egiten eta ez ezkietera, baina ez, erran dugun moduan badakizki primeran egiten, berriz egingo zuela eta ikusi dugu orantxe noan, lortu du primeran botatakoa txapan gainean eta indartsu gainera, beraz primerako tantua egin du. Eta partidan lehen da biziko biderrez jarri dira urdinak aurretik. Bai, hori da, partidua, joko aldetik, ikusten dugu ez, berdindu da bilela, oso erasokor, bi bikoteak ere, eta, edotzinak lortzen alduela tantu hori, eta, ikusiko dugu aurrerantzean nola segitzen duen, baina, nik urdinak partiduan oso sartuak ikuste ditut, eta gorriak ere beraien ohiko jokamoldearekin, ez, beti oso seguru, oso indartsu, eta, erasoan utxak ikusten diren arren, erasoan ongi botariko utxak dira, eta partidu polita ikusten ari gara. Orain honetan pilota mozten saiatu da, Irati Zabala, tantoa bukatzen, baina txapazpira joan zaio, tantoa lortzerik ezberaz, 13 berdin markagailuan, Jaun Andreok, eta pilotari bote txikiak eragiten ari zaizkiola, badator sake ateratzera, Jera Iturriaga Leitzarra urrundik sartu behar izan du hor, sakearen arrapostuan, Zabaletak gero luze jarri du, Zabalaldean barna, Orbegozok, ez du ongi jo, Zabalak esku horpoarekin jo du eta minere eragingo zion. Ezker esku hartan, baina jokatzen jarraitzeko Iratik ez du eragozpenik antza denez. Iturriaga gazera, ezkerra sartu beharko du orain ere Iratik, baina ongi moldatu da. Jerak txokoan utzi du, goitasun eta eraginkortasun handi egirik gabe ordea, atzera Zabaletak, ia pasatako pilota jaso du, Dubelka atzeraka korrika etorrita. Iturriagak, Zabaletak imintzio ona, eta Zabalak eraman, ez dute behar bezala aprobetxatu. Imintziotik Zabal zezaketan aukeratxo hori, bipareta egiten saiatu da Jera, baina tantoa lortzerik ez, 14 eta 13, tantoa egitea lortu dute. Urdinek eta berriz ere oso urrunetik saiatu da tantoa bukatzen Jera, baina ez zaio, ari nahi bezala atera. Bai, hortzen abagunea ikusi du, ez? Bi pareta hoiekin tantoa bukatzeko eta jokoa egin du, saiatu da, etzaio ongi atera, aurrekoan bezala. Baina, nik uste dut hortan segitu arduela, ez? Hierak erasoko joko hori badu, Goiurik bezalaxe eta aurrean bizi-bizi ari dira jokoan. 14 eta 13 markagailuan nahizu hartu, etenaldi hau zein bikotek eskatua izan den, baina partida gogorra doa eta exigentea doa, eta atxeden eskatzeak ere izan dezake zer ikusia, izan dezake zer esana, partidaren amaiera alderako, batipat. Nik erranen nuke gorriek eskatu dutela, hau, eta, oso exigentea izaten ari da partidu hau, ez? Eta orduan deskantxurako momentuak garrantzitsuak dira, gainera orain 13 eta 14ko markagailuan daude, momentu importanteak dire hurrengo tantuak, pixkat aurrera egiteko, eta nik uste gorriek beraien jakintasun hori ez, frontoian eta partidua eramateko jakintasun hori erabiltzen dutela eta badakitela pixkate partiduak noiz baretu eta noiz eskantxo hartu. Eskarmentua badute alde hartatik, gorriek etenaldia eskatua, gorrien etenaldia izan baldin bada, euren bigarrena izango da. Estela bigarrena eskatu izango zuten Urdinek beste, nola nahi ere beste kanto bat dago honengoan hemen jokoan, Tolosako berri harko bigarren partida honetan Zabalera Goiurik, bere burua lurrera otata jaso Jerak, Goiurik berriz ere atzera airez. Jera sartu azkenean naiz eta Oiana ere oso gertu izan pilota hartatik, jokoan tanto polita bukatzen saiatu da hor Goiurik eta saiatu ez ezik ederki asmatu du gainera. Tantoa akitzen, Jerak ez du jasatzerik izan, 15 eta 13 berriz ere Leitzar gaztea protagonista aurrealdeko saltxa horretan jaioa dela badakigu eta tanto oso polita Goiurik laga digun azkenengo hause ere.
Bai, jaioa da eta gainera lortzen du, ez? Bere alderako tantuak egitea, oso polita da ikustea bere jokua. Eta, bueno, hierakorre defentsarako pres zegoen, gaur agian, tanto gehiago galdu edo, defendatzea lortzen ez dela ari errangan nuke, baina, bueno, hortzen segitzen dute nahiko urrera. Sake hau laburrago, baina ezker paret aldera gerturatua, atera eginda pilota hori, ala eta guztiz ere ezker paretatik, baina jasotzerik ez doian Orbegozok, sakearekin aurkariak nahasten ari dago Juri. Bai, bueno, sake onak egiten ari da, eta ezker pareta hori bilatuz, oraingoz bere helburua lortzen ari da, eta, bueno, nik aipatuko nuke agian ja da elkarren kontra aritua direnez, ez ote duten pixka bat, etxetik ikasi ekarri, ez? Nola aurre egin gorriei, aurrekoan funtzionatu ez zuena pixka bat zuzendu eta oraingoan ekarri, edo frontoiak berak ere eragina duen, ez? Bakoitzaren joku ateratzeko. Aipatu dugu, eta orain aurrekaria aipatu duzula berritu dezagundatu hori berriz ere, urtarriaren 7an jokatu zuten bikote bi hauek elkarren aurka Lizartzako Aztinondo pilotalekuan, eta orduan 22 eta 15 lortu zuten garaipena Iturriagak eta Orbegozok, beste tanto polit bat. Juri, Kormabikoaren bidez bukatu duena, 17 eta 13 dagoeneko markagailuan, eta puloa 4 tantorena da, beste bipareta polito dutzu digu, oraingo honetan Zabaletak. Bai, oso erasokorri jokatzen ari da, eta gauza politak egiten ari da. Eta hoxen, 17 eta 13koa dagoeneko hortzen dago, 22 hurbiltzen hasiak dira, eta gorriak pixkot oraintxe estutu beharko dute partidura hurbiltzeko, eta 22 hori lortzeko bidean aukera gehiago izateko. Sakea luze jarri du Zabaletak, Orbegozok arazori gabe erantzun dio Zabalak atzera, eta baita gero Orbegozok ere, jerak moztu oraingo honetan, Goiurik ireki, berriz ere moztu ezker pareta jota, baina Iturriagak, Orbegozok ezkerrez txokoan barrena luzesko jarri, eta pilota hori gainera etorri zaio Irati Zabalari, eta ekartzerik ez, 14 eta 17 markagailuan, eta ez dakit ezote dion esan Irati Zabalak denbora eskatu duela epaileari, baina entza ez dute denborarik eskatu. 14 eta 17 jokoak jarraitu egingo du beraz, eta tantoa Iturriagak eta Orbegozok lortuta, ipagarria. Zabaletaren eta Zabalaren pilota berarekin jarraituko dutela, orain urrengo pilota aldaketa urdinek egin baitute. Duela tantotxo batzuk, beste tintze bat jokoan. Luze jarri du txokoan barrena Zabaletak, eta aurkariak nahasten ari denez, beste pilota hon bat, pilotari altuera eman da, tantoa lortu du Goiurik, 18 lortu dute. Zabalak eta biek, beste tanto eder bat, Goiurik amaitu duen azken hau. Bai, oso ongi jotsi du, ez? Eta hierak egin guziak egin ditu pilotari jasotzeko, baina oso gaiztoa ez etorren, eta, bueno, Goiuri oraintxe bertan, pixka diferentziak markatzen ari da, bere jokoa eginez, eta, tanto nahiko pilatzen urdinen alde. Eta sake hau ere gaizto, Orbegozok ez din jaso, 19 eta 14 sakezko ditu, amaitutako 4 tanto. Goiuri Zabaletak, 19 eta 14, eta irantzuk aurreko iruzkinean aipatu bezala, bere izaten ari da. Orain artean diferentziak irekitzen eta diferentziak markatzen ari den pilotaria. Bai, pixkate azkeneko tantutan hori ikusten ari gara. Eta bueno, ikusiko dugu Gorrien reakzioa, ez? Azkenean esperientzia handiko pilotariak dira eta indartsuak oso. Eta ia nola buelta ematen dioten. Aurkariak nahasteko Zabalera atera du sakia Goiurik, den alde du eta txokoan berjada egin da. Ez du barkatu. 14 urteko Leitzar gazteak, 20 eta 14, oso dejada polita dau ere, saketik hasi da aurkariak nahasten, Zabalera ekarri du jera, eraman Leitzar gazteak, eta gero eraman Leitzar veteranoak, eta gero beste Leitzarrak, Leitzar gazteak, tantoa dejadaren bidez, txokoaren inguruan bukatu du, eta honeko 20. tantoa eman die dagoeneko Zabaletari eta Zabalari irantzu. Bai, txoko guziak bilatzen ari dago Goiuri, ez? Tarte guziak, kontrarioak nahasteko eta bere jokaldiak baliatzeko, eta nik uste primeran da bilela. Orain agian oiana pixka bat deszentratu da,
pilota batzuk galduta, eta, bueno, ba, ea buelta emateko aukera duten, dagoneko 21 joan baitira urdinak. Sakea luzeago, atera du oraingoan aurrekoarekin erkatuta beti ere, ezkerpareta jodu atera eginda pilota hori ezkerparetaren ingurutik, baina biltzerik ez zoian Orbegotzok eta hartara lortu dute 21. Zabaletak eta Zabalak eta orain txatera du bere azkenengo sakea, Goiuri Zabaletak indarrean aurrekoa baino motzago, aurrekoa baino laburrago, Oianak eraman, Iratik ez du pilota hori eskuan behar bezala sartu, moztu. Gerak eta dejada, Zabalera dejada botata partida amaitzen saiatu da Goiuri Zabaleta ere tanto sorta horri borobiltasun perfektua eta gaurko partidari ginga jartzeko, baina ez du behar bezala asmatu, ez du tantoa behar bezala amaitu. Dejada alegin hori txapara joan baitzaio bete-betean. Bai, bueno, ederki bota du ez, saiatu da hortzen partida bukatzen, tanto hori egiten saiatuz, zaio atera, eta, bueno, ba, gorriei aukera bat gehiago eman die ez, ba, partidu honen borrokan segitzeko. Eta gorriek lehen ez dute aldatu, baina oraingoan bai, oraingoan beste material bat atera dute, eurek kantxaratutako lehen da bizteko edo bigarren pilota, hain segur. Airez, Irati Zabalak, Gerak Pipareta oso urrundik, baina Zabaleratu da, dejada Zabalean Goiurik, bertan daiera, luze-luze. Zabalean barna Gerak, korrika etorri behar izan du, atzeraka, Irati Zabalak, ekartzerik ez ordea, 16 eta 21, tanto hau. Iturriagak egina izan da Gibelean, 16 eta 21 markagailuan, tanto poli dautzi Goierak atzean aurkariak behin nahastuta, zuloa zegoen tokien. Bai, aitz Tantoa polita. bukatuta. Bai. Ba, aitz polita izan da jokaldia, eta nik uste hor zuzen da bilanean pilota indarrez, ba, berak ere min handia izan duna, ez? Hor frontisetik hurbil eta pilota zuzen ibiltzen dunean, ba, tantuak ongi erdiesten dituela. Sakea luze jarri du Iturriagak eta oraingoan nabarmenki da izate dantzan urdinak bigorriek, musika bereziki Iturriaga leitzarrari da jartzen eta musikaren akorde isegiz ari dira dantzan aurkariak. Goiurik atzera eta korrika eginarazi Orbegoz hori. Oianak bueltatu, Zabalak moztu, Iterditik jaso, Iturriaga txokoan tantoa bukatzen saiatu da Goiuri Zabaleta, baina ez du bere xedea lortu. 17 eta 21 eta pixkanaka ari zaizkie markagailuan gerturatzen Iturriaga eta Orbegozo, Goiuriri eta Irati Zabalari. Bai, Goiurik aukera ona zuen hortzen tantoa bukatzeko, baina aurkariak nahiko hurbil zituen eta horrek eragindu txapatik oso hurbil utzi behartzuela pilota hori. Eta, bueno, etzaio jokaldia atera, gorrientzako tantu bat gehiago hurbiltzen ari dira, naiz eta oraindik baden nahiko ezberdintasun 17. daude, eta urdinek bakar bat egin beharko lukete partidua eramateko, baina, bueno, emozioa jarri dute partiduari eta gu gogoetxu ikusiko dugu. 5 tanto, falta dute gorriek, tanto bakarraren beharra dute, puntua lortzeko, puntua ezezik garaipena lortzeko Zabaletak eta Zabalak eta diferentzia aldea areagotu ez da din, bigarren aldiz etorri dira atxeden setera Zabaleta eta Zabala, eta baimantxo bat izuditu ere, atxeden setean tarte laburra egon, eta bere ala etorri baitira bosteterdi 6 kuadro ingurura elkarrekin mintzatzera, elkarrekin solastera, Goiuri eta Irati, urduri izango diren seinale, normalean horre goten zarete, atxeden setean denbora epea bukatu arte, baina azkar asko zuditu dira, bertatik berriz ere kantxara jokatzera, etortzeko asmoarekin, Goiuri eta Irati. Bai, bueno, batzutan tentsioa mantentzeko ere bada, ez? Gorputza lasaitu beharrean, ja gutxi falta da, eta tensio hortan mantentzea, berotasun hortan mantentzeagatik ere kantxaratzen da, denbora baino lehenago. Zabalera Oianak, Goiurik luz erantzun dio pilotari, luze jarri du oraingoan ere Orbegozok, eta hortu buzte egin dut elkarrekin Iratik eta biek, ez batak ez besteak minik hartu, Iratik Zabalera, baina ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori,
Eta kontrolik gabe joan da Frontisa zaratago, Zabalaren azken pilotaka da hori, kamiseta hortzekin murtxikatu du eta gero eta gertuago dituzte Iturriaga eta Orbegozo, Iratik eta Goiurik, eta une batetik bestera izango dute erremediorik jartzen ez badiote behintzat, euren atxa gertu sentitzeko aukera. Bai, hori da, ez batzutan, tanto bakarra falta den hortan prisak sartzen dire, eta urduritasunak ere, ez da beti hain erresa partidua istea, eta gorriak badatozte, lasai atzetikan, pixkat bere lana zuzen eta ongi eginez, eta, bueno, bakotxak bere armak erabiliko ditu partidu honi bukaera emateko edo partidu isten saiatzeko. Sake hona egin du oraingoan Jerak, Iratik eramaterik ez du izan, 19 eta 21 markagailuan sake ateratzera dator Jera Iturriaga. Oraingoan laburrago, baina Goiuri bere tokitik aterarazteko asmoz. Atera, txokoan dejada egin nahi izan du Jerak, ez du lortu, eta amaitu da partida, iritsi da amaierara, ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 13. jardunaldia honen bestez. Oso oldarkor eta joko erasokorra plazaratuta ibili da partidaren azken zatian Jera Iturriaga, Tejadaren aukera etzen bat ere txarra, ongi pentsatu zen eta ongi bota du gainera, baina txapan geratu zaio. Bai, oso aukera ona zen, eta gainera horiek jokaldi hori oso ongi menperatzen du Jerak, zulua ikusi du, eta ongi botaria dago, azkenean olako egoera batean, badakizu hilala bizi jokatzen duzula, eta, bueno, orain gortan ez da bere aldeatera, eta urdinei eman die garaipena. Nik partido labur bilduko nuke partidu oso polita ikusi dugula, oso lehiatuak gauza ederrak, pilotariak maila oso polita eman dutela, bai teknikoki, bai fisikoki, maila oso honean ikusi ditudala. Nik uste zaletuak ere berdin gozatu dutela, eta 22 hau ederra izan da, ez? Jaialdi hau bukatzeko. Eta 22 lortuta, puntuarekin joango dira Leitzara eta Lizartzara, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, beste puntu garrantzitsu bat haientzat. Bai, hori da, ez? Haientzat puntu oso garrantzitsua izango da hau, gainera aurreko aldian Oiana eta Hieran kontra galdu egin zuten partida hori, eta pixkate buelta eman diote horri, eta pentsatzut aurrerago semifinaletan edo finaletan aurkitu ezkero elkar berriz ere konfiantzarako oso ederra izango dela urdinentzat, eta gorriak nik ustut oso ongi ikusten ditu dela berdin, ez? Aurrera segitzeko eta beraien maila emanez. Elkarrizketa setera jo aurretik lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasatuko ditugu azkar eta horren ostean gaurko jaialdiaren ostean sailkapena zertan geratuko den errepasatuko dugu agurtu aurretik. Jera Iturriaga gatzera bi tanto egin ditu, iparetaz ere beste bi utzi ditu eta Irez eta Dejadaz bana. Eginda amaitu du, 3 galdutako izan ditu, Oianak ez du egindakorik izan, galdutako bat bai ordea, Goiurik egin du gehien eta galdu ere berak egin du gehien, galdu zein egin. Berak egin du, tantorik gehien beraz, moztuta 2, atzea 2, sakez 5, Zabalera 1, Dejada 3, eta biparetaz beste bat ere bai, galdutako 6 pilota izan du Goiuri Zabaletak, eta Irati Zabalari dagokionez. Eta Irati Zabalari dagokionean bukatzeko, txokoan tanto bat bukatzea lortu du, eta galdutako 3 pilotarekin amaitu du Lizartzar gazteak partida. Hau esan da, elkarrizketa setera jo aurretik egin beharreko bigarren betekizuna egingo dugu, sailkapena zertan den errepasatuko dugu azkar, eta gero jasoko ditugu. Gaurko bi garaipenak ez daude erantzita, baina hau erantziko dizkiegu. Bi garaipen horiek lortutako bikotei, Iturriaga eta Orbegozo 6tik 4rekin dira. 6tik 4garrena lortu dute Zabaletak eta Zabalak ere, 3. postuan dira Barrokal eta Agirre 5tik 3rekin.
Arrieta eta Mujika ere irutik bi dituzte, Arrietak eta Mujikak irutik bi dituzte, Ruizte Infantek eta Galeano bezala, Aldaregiak eta Ruizte Larramendik lortu dute bostetik hirugarrena, eta seitik bat ere garaipenik gabe, aberats negatiboagoarekin jarraituko dute, Etxekoloneak eta Mendiburuk sailkapen hartan azken postuan, zazpigarren postuan, eta baina hauek errepasatuta bai, elkarrizketak egitea eta partidaren eta kontakizunaren amaiera egitea besterik ez zaigu geratuko, berehala, une baterik bestera hurbilduko natzaile. Gaurko partidan garaipena lortu duten Goiuri Zabaletari eta Iradi Zabalari, eta gero etorriko zaizkigu elkarrizketa setera. Gera Iturriaga eta Oian Orbegozo, eta haren ondoren izango gara emankizunari bukaera emateko moduan. Hemen txegitu gogorko partida irabazi duten bi pilotariek, 22 eta 19 Goiurirati, azken unen arte estutu zaituztete, espero eta nahi baino gehiago, hain segur, baina garaipenarekin joan gazarete etxera. Bai, bueno, kosta zaio bukatzea, ez? Bai, hor, hasieran behintzat beraiek aurretik joan die, beraiek zeuden dominatzen eta gu beti, bueno, defensan. Eta gero, bueno, txipe aldatu du, ez da git, konfiantzakin sartu gehiago. Eta, bueno, hasi hor gure joko egiten ikuste dena, tantoan hasten. Eta, bueno, gertuatu ditu, aurretik jarri gero. Eta gero bai kostatu zaiola bukatzea. Bueno, borobildu nahi ginen nik uste partidue. Baina, bueno, hor suerteare txapa bat izan du da hor, azkenekoan, pixkoa joitu juna. Eta, bueno, alare pozik irabazita. Eta, bueno, hoxe. Zuei komeni zaizuen pilota bizia kantxeratu duzuenean hasi da zuen erreaktioa, orduan hasi zarete behar bada gorrien joko bolada onari erantzuten, eta ordutik aurrera partidan sartuago ikusi zaituztegu. Bai, bueno, beraiek aurkatze zuen pilota, bueno, botonagoa zen, moteltxoa, lasaixoa, eta gero gurea, bueno, nahi ginen pixkoa eta azpitik bixiateatzea. Eta, bueno, nik uste aukatu duen pilota ona izan dela, gero bai beraiek komodo sartu hiela gero gure pilotakin, eta guk, aldatu indula beste batea, baina, bueno, gero erabaki du, gure pilotakin gustuko gino dela, eta berriz horrekin zaitu du. Eta tanto sorta eder bat bukatuta joango zara etxera, non nahi bukatu baitituzu tantoak, zuloak aurkituta? Bueno, erditik aurrea bai behintzat, gozatutela, konfiantzakin, gero bai, bueno, bukaeran ja pixoat konfiantza jesten joan da, baina, bueno, hor gustua sentitu naiz, ez, inalakintu, eta, bueno, pozik puntukin. Eta Irati zuri dagokizunez, atzera pilotakadak jo eta jo ikusi zaitugu partidaren zatirik handienean, uneren batean ere gozakaitz ikusi zaitugu, pilota eskuan behar bezala sartu gabe, baina garaipenarekin pozik izango zaretela, pentsatzen dut. Bai, esan da, bueno, hasieran behaiek hasi die gozatzen, eta gu, bueno, ni bintzat, pelotan frontoien ezin jarri bezala, baina, bueno, gero egia, bueno, ondo, eta nik uste dut Goiuri ikindula erditiken aurrea, tanto pile eta gaur behai esker. Eta gaurko garaipena lortuta, beste puntu bat sailkapenerako eta bigarren postuan finkatzeko aukera izan duzue, bigarren postuan jarri zarete finko. Bai, egia esan da puntu garrantzitsu ezan, hauen kontra, bueno, bakiu bikote sendo osatzen duela bik, eta, bueno, goiko postutan neoteko lehien saitzeko ondo etorriko da puntu hau. Eta hemendik aurrera laster, urrengo partidan pentsatzen? Bai, oire partidu zaila izango da, baina, bueno, ikusiko da. Gaur bezala jokatze badeu, nik uste dut halko deula irabazi, eta ikusiko da. Ederki bat, zorionak nesak eta eskerrik asko. Hau esek beraz, garaipena lortu duten bi pilotarien hitzak eta laster etortzeko zaizkigu orain Gera Iturriaga eta Oiana Orbegozo elkarrizketa postu honetara etorri zaizkigu elkarrizketa setera
Jera eta Oiana ere, 22 eta 19 neskak, hasieran zuek sartu zarete hobekixeago partidan, baina gero bukaera aldera utxalak gauz ikusi ditugu Jera tantoa bukatzen alegintzen eta hain behartuta eta asmatu behar horretan jokatu behar duzuenean ez da erraza, guztietan asmatzea. Bai, bueno, nik uste dut, hoxe ez, azkenen bizati euki dituela partiduk, hasieran oso ongi sartu gala, oso ongi hasi gala, gauzeko oso argi ginu zela, asko atzatzen ginen pilota, Goiurire behartzen ginen hemen lauean atzatuta eta hortiko azaioa da bere jokuetia, hasiera oso ona eman diula, baina gero nik uste erdi pare hortan aldatu dela, ez? Saketik gehiago asmatzen hasi da, saketik zuzenen ez bazen bigarren pelotak adan oso aurren uzten ginen, eta hor tartetxo bat ate dute 6-7 tokoa eta nahikoa izan da, ez? Beraien puntua lortzeko. 8 eta 5 eta 12 eta 9 ere izan zarete aurretik, ondoren 12 berdintzea lortu dute Goiurik eta Iratik eta ordutik aitzina etorri da euren erreakzioa, eurek gainera pilota biziago bat kantxaratu dute, zuenaren aldean eta horrekin une askotan tantzan ibili zaituztete. Bai, hor dauke honik uste mejoratu beharra ez, hor tarte bat eukitzeu beti 5 tanto segidan dizkiutenak eta hor gelditzen gaizen reakzionatuz, eta nik uste horrei eutxi barra diula, erdi pare hortan aldeiten uzten behintzat, konstante jokatu, saiatu, errestatzen eta ez uzten hain aurren ez, eta gaurren ikuste hortan indula huts. Eta partidaren bukaera aldean, jada lanerako gertu behartzen duten hartan eta utxalak gauzi hasi behar izan dutunean horretan, asko asmatu dutu, eta asko estutu dituzu aurkariak, iaia, zuen haiek oso gertu sentitzeraino, eta azken hartan txapazpira joan zaitu horrekin lasaitu eder hartu izango duten seguru asko. Bai, azkenen bizatu barra nun, ez? Azkenen nahiko tarte hortan txarra jarri zaiu atzetik nizen, eta inbarran eugen zerbait reakzionatut, nik uste, pixkat hilo bizi, baina tantonak ikusi diela, eta, azkeneko itxapara joan zait, baina, azkenen bota beharra neuken bestela berai botako zuen. Eta partida oro hartuta, zenbaki politak bukatuta joango zara etxera, tantotxo batzuk bukatzea lortu duzula Goiera. Bai, sensazioak txarrak etzien, baina nik uste orokorren hobetu barra duna hori dela, ez? Parti guztetan gertatzen zaio erdi pare hortan txakalaldi bat bezala eukitzeula, eta hurrengotako hori moldatu barra du. Eta Oiana, bukatzeko zurekin amaituko dugu elkarrizketa, zuk jo eta jo egin behar izan duzu partida guztian zehar, pilotaka da asko jarri duzu berdean, eta pilota bakarra galduta, sendotasun nahikoa, sendotasun nabarmena erakutsi duzu gaurkoan, alere ez da posible izan gaurkoan garaipenik lortzea. Bai, hasieratik nahiko gozatzen hasi naiz, gustoa sentitzen itzen, da, aldana, pelota atzatu ez, behintzat aldana, eta bestela berriz, Goiuri sartzeko aukera zeunen beti arrisku egotea, eta orduan, hortan saiatu naiz, ondo hainitzen. Eta bukaeran, bi hiru sake horietan, min eman ditez, azkenen behaiek hor gertu jarri die partidun bukaeraktik, eta, urrengo noixe zuzen dut irabazteko aukera daukon. Eta nire partetik gaurkoz azkena, laster jada urrengo partidan pentsatzen jarri beharko duzu hemen atxedenerako, ez dagoelako tarte luzeegirik. Ez, hoi da, datorren hastien gaina herrin jokatze dugu, eta faltatzaigun bikote baten kontra, gogorra, oso partidu gogorra aurra ikustea, eta zen mozatatzen. Herrien jokatze horrek presiorik erantziko aldizu, datorren asterako, Oiana. Ez diote importantzik emango horri, beti egitegu zehozte ez, baina, saietoko beti bezala jokatzen. Herrietan jokatzera ere ohituta izango zareten seinale, eskerrik asko neskak eta urrengo partidera arte. Bale, eskerrik. Hau esek beraz, lau pilotarien adierazpenak eta hemendik aurrera jada emankizunari gingai hartzea, emankizuna amaitzea besterik ez zaigu geratzen, horretarako inontzuk hartu du mikrofonoetako bat, nik bestea ere bai, eta bagatoz bertara. Emankizunari bukaera ematera, gaurko jaialdia joan da, 13. jardunaldia ere bai, partida politak izan ditugu, bereziki bigarren honetan ikusi dugu gauza polit gehiago eta joko alai handiagoa behar bada, aurreko kuadroetan oso sartzaile ibili direlako bi aurrelariak, nola Goiuri ala Jera, eta gaurko jardunaldia bukatuta aurre aldean, sailkapenaren goi aldean jarri dira finkatuta bi bikoteak, gaurko bigarren partidan garaipenik lortzerik izan ez duten Jera eta Oiana, eta bigarren finko Goiuri eta Irati, eta hemendik aurrera saltza, beko postuetarako egongo da behar bada, alden nabarmena dutelako aurrean, goialde hartan, gaurko bigarren partidan aritu diren bi bikote hauek.
Bai, bueno, nik uste dut bi partidutan ere gauza oso politak ikusi ditugula, lehenengo hortan, lehenengo erdia agian ez da politena izan, baina bigarren erdian gauza oso politak egin dituzte pilotariek, eta bigarren hontan, goi mailako maila eman dute, hortako daude sailkapenean buru, bi bikote hauek, eta gauza oso politak ikusiko ditugu, eta zuk erratu duzun bezala orain bexeago dauden guzti horiek lehia bizia izanen dute puntuak pilatzeko, eta final erdietako bideo hortan lan hori egiteko. Eta lehenengo partida aipatu duzula, han ikusi dugu bikote gisa naiz eta garaipenik lortzerik izanez, sentsazio hobeak plazaratu dituztela, han Mendiburuk eta Naroa Etxekoloneak, eta alde hartatik garaipenik lortzerik izanez badute ere, gustura joanak izango dira etxera, Naroa eta Ane. Bai, eta nik uste dut hurrengo partidutan ere lan berdina eginez gero puntuak jasotzen hasiko direla, ez? Lortuko dutela gaur egin duten joko oso polita izan da, eta nik uste konfiantza hortan jokatu behar dutela eta aurrera egin behar dutela. Baina behar bada haientzat, hemendik aurrera partida guztietan garaipena lortu beharra izango dute, sailkapenean beste bikoteak oso urrun izango lituzketelako bestela. Bai, lan zaiak dituzte, baina, bueno, oraindik jardunaldi nahiko dituzte aurretik eta saiatu beharko dute, haien guztia ematen eta puntu alik eta gehien pilatzen eta gerora ikusiko da, ez, zer emaitza ematen duten behin txapelketa edo ligaxka bukatu denean. Eta ziur gara, maila on hori gaurkoan plazaratzea lortu duten maila on hori hurrengo asteetan ere lortzeko modua izango dutela, gaurko partidan aritu diren bezala, aritzeko aukera baldin badute behintzat. Bai, eta hoxen ez, pilotari guztiei eskarrak emango dizkigu haien lanangatik, oso polita izan da gaur kantxan adierazi eta erakutsi digutena, eta segi dezatela hola lanean horren alde, eta bueno, partidu polita hauek eskaintzen. Eta gaurko jaialdia bukatuta emankizuna amaitu aurretik aipa dezagun datorren jaialdia non izango dugun, gaur bertan ez baita Tolosako jaialdi honetara bakarrik mugatuko ados pilotak prestatua duen pilota eskaintza, eta gaur arratsaldean bertan, arratsaldeko 6:00 aurrera, Lizarrako Remontibal pilotalekuan izango da hurrengo jaialdia, promozio mailako txapelketaren 5. jardunaldiko partidan ariko dira Nagore Galeano eta Alejandra Perez, Natale Aranbururen eta Amaia Arrastiaren aurka, eta ostean maila nagusiko 14. jardunaldiko partidan Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Galeano izango dira batetik, Eneri Zarrietaren eta Maite Mujikaren aurka bereziki promozio mailan aipagarria 3. eta 4. postuan dauden bikoten arteko leia, puntuak garrantzitsuen entra hartu behar duelako, eta partida hori kontuan hartzeko modukoa izango delako Irantzu. Bai, eta ala bada lehia bizia ikusiko dugu, ez, puntu hori eskuratu nahian lan eginen dute gazteak ere, oso gauza politak erakusten ari dira, eta ia gaur partidu horrekin gozatzen dugun, eta honenak irabaz dezala. Eta bukatzeko, bigarren partidaz zer esan, Ruiz de Infante eta Leire Galeano batetik, Eneri Zarrieta eta Maite Mujika bestetik, partida hori ere polita izango da. Gauzak ondo badira behintzat. Bai, joko bolada ederrean dabiltzaten pilotariak dira, bai, bi aurrelariak, nik uste hor joku bizia ikusiko dugula aurrekaldean, Eneritz Airez eta primeran ibiltzen da, eta Ainoak ere bizi darabile pilota, eta atzelariak ere, atzelari sendoak ongi eusten dutenak, defensako lan ikaragarria dutena, eta ia ze nolako norgehiagoka ikuskizuna eskaintzen diguten. Eneritz gaurkoan teknikari lanetan ari zaigu komentariyo mailaren beste alderditik, barrezka ere ari zaigu, baina seguru gaude partida polita izango dugula gaurko Lizarrako bigarren hori ere. Bai, pentsatzut goizeko lanak eginta atxaldean gogotxu izanen dela bere partida jokatzeko, eta ia gozatzen duen. Arratsaldean ordenagailutik pilotan jokatzera pasa beharko du, baina seguru lan horiek ere gustura eta haunitz ongi egingo dituela Harri eta Azkoitiarrak, eta hauek esan daguk jada emankizuna bukatzeko garaia ere badugu, hemendik denbora tarte laburrera jo beharko dugu Tolosatik bertatik Lizarraraino, eta bidea ahalik eta azkarren abiatu beharko dugunez, emankizunari bukaera jartzea izango da honena, gogoratu, Galeano Perez, Aranburu Arrastia partida lehendabizi promozio mailan lehendabiziko neurketa hartan, eta ondoren Ruiz de Infante, Galeano, Harri eta Mujika neurketa maila nagusiko 14. jardunaldiko partidan, plazer baduzue pilota zaleok, arratsaldeko 6:00 arte. Izan ongi, eguerdion, Tolosako Beotibar pilotalekutik.